Yeah.
Gero hemen jarriko gara hirurok. Lehenengo Jabik hitz egin behar dut, eta... Bueno, egunon guztiei, eskerrik asko etortzeagatik. Atzo oso ondo atera zen, ez? Nik uste oso lasaia ibili ziren danak eta, asko ikasi genuen. Eta nik uste gaur ere izango da oso mainguru potente bat. Gure atzo etzan nuen, gure ideia ez zala hori telebistako debate bat, edo lako zerbait, baizik eta hausnarketa bat, ez? Denon artean hausnarketa bat. Eta guretzat arantzaretik beste pauso bat da, ez? Gu beti gaude, gure lana da ikertzea, hainbat artxibotan ibiltzen gea, liburuak egiten ditugu, eta guretzat hau da beste pauso bat da. Pausoa da divulgatzea, ez? Ja, hemen Azpeitien adibidez, gerratik gaur egun arte ikerketa asko daude eginak, eta orain helburua da beste pauso bat eban, eta da divulgazioko gauzak egitea, ez? Literatur lehiaketa bat, webgune bat, jardunaldi hauek, eta nik uste hemen gaudet, eta besterik, ez? Gaur gurekin moderatzaile dago Aitziber Blanco, eta mainguruan parte hartuko dutela Josu Txeka, historialaria, Jon Miren Alanda, jurista, Eneko Izeznaola, kazetaria eta Idurre Eskizabel, Euskal Herriko irakasle bat. Eskerrik asko eta... Monokura dugu, bale. Ez dakit. Bale, lehenengo galdera teknikoa dakagu. Hitz egiteko musukoarekin edo izan leike gabe. Arauak, etxentako arauak. Musukoarekin, ados. Bai, isiltasun horrek esan nahi du, dagoena. Oso ondo. Oitu ibarko gera, Josu. Oso ondo. Lehenengo eta behin, ni Aitziber Blanco naz, eta eskerrak eman nahi dotzaz, Arantzadiri
gonbite hau luzatzeagatik, gaurko mahai inguru honetan modeatzaile lanak egiteko, eta baita ere Azpeitiko udalari, ezta, ekimen hau sustatzeagatik. Egia esan, herri honetan egonan az, aspaldiko partez, eta badaki badaramatzazuela urte luziak bizikidetza eta memoriaren inguruko apostu bat eitzen, ez? Eta hemen lagun batzu baditu. Orduan, gustoa hemen egotiekin. Ederto, orduan, pitin bat azalduko zuet, nola egingo dugun gaurko jardunaldi hau, ez? Nola antolatzea pentsau dugun, pixkat markoa, ez? Bueno, izenburua da, ez? Oroimen historikoa eta giza eskubideak. Gutxi eta asko. Orduan, bueno, gauza asko daude hitz egiteko, ertz asko, ez? Nik uste dut gainera ez bakarrik hemen gaudenontzako, baizik eta hor zaudetenontzako bebai, ze azkenean memoria hitz egitea gutaz hitz egitea da. Orduan, bueno, espero dut gu, Jabik aipatzen zuen bezala, ez? Honek ere, hausnarketarako eta elkarretarako, giro bat sortzea. Beraz, danon parte hartzea beharrezkoa izango dugu elkarrizketa hortan. Orduan, bi ataletan antolatu dugu, lehenengo zatian, egongo gea mailan, esan bezala Josu Txueka eta Jon Mirena Landa, ointzea apurtzuet gehiago aurkeztuko dizkizuet, eta pixkat egingo duguna da memoria lantzerakoan ikuspegi edo hurbilketa historiko eta juridikoetaz, ez? Pixkat alako marko zientifikoago baten hurbilketa bat, ez? Memoria hortan. Kafea eukingo dugu, 11:30, edo inguru hortan, deskantxo txiki bat, eta ondotik parte hartuko dute, beste bi gonbidatu izango ditugu, esan bezala, Idurrezki Isabel eta Enekoitz Esnaola. Eta eurei pixka planteatu dieguna da, bueno, memoria, kontakizuna eta biografiak, ez? Memoria hortan horrek bez episodakan. Eta bi saioen bukaeran ere, solasaldirako tartetxo bat izango dugu, zuen galderak, hausnarketak itxeko. Bai, orduan, besterik gabe egingo duguna da pixkat, aurkezpen pixkat luzetxoagoa, zuena, nez eta oso ezagunak zarete. Baina, bueno, Josu Txueka, naparra da, ez, sortzez, historia garaikideko doktorea da Euskal Herriko Unibertsitatean, irakasle elkartua, eta geroztik irakasle titularra da Unibertsitate honetako historia garaikideko sailean, gizarte zientzien eta komunikazioaren fakultatean. Bere ikerketa hildo nagusiak euskal nazionalismoa izan dira, bere alderdi politiko eta kulturaletan, Bigarren Errepublikan eta Gerra Zibila, baita frankismoak eragindako erbestea eta trantsizioa eta historia garaikidea ere. Argitalpen pila bat egin ditu, ez naz luzatuko, baina baita ere Eusko Ikaskuntzako kidea, historia eta geografia ataleko presidente izan zen, 86-tik 89 bitartean, eta 2011-tik Aunamendi enziklopedian historiaren arloko edukiak berrikusi eta koordinatzeaz arduratzen den da baita ere Josu. Bueno, pixkat zenbait gauza, adierazteko. Orduan, Josuri bai, pixkat galdera batzuk edo, bueno, planteatu ditugu, pixkat, bueno, memoria historikoa aipatzen dugu, bueno, zertaz ari gea hortan, nola izan da memoria berreskuratzeko hurbilketa hori, zetokia izan duten ikuspegi historikoa, nola jundian ustartzen baita ere giza eskubideen ikuspegia, nortzuk izan dira baita ere ekimena izan du. Beste galdera, beste gai bat zen baita ere, bueno, gaur egun memoriari hurbiltzen garenean, bi garai desberdin, banatzen dira, banaketa horrek zentzua dakan, eta baita ere gero memoria berreskuratze hortan, duak eran pixua eta zer. Txigora beha hori izan orientazioa, eta, bueno, Josu zurea da hitza. Ordu hori da, 15 minutu. Bai, oain bai, oso ondo. Bale, mila esker. 15 minutu gauza guztioetaz hitz egiteko denbora txikia da, denbora laburra, baina saiatuko naiz, bueno, hainbat gauza esaten erantzuteko galdera hoiei. Ja, azteko memoria historikoa, ja da kategoria, label, modan jarri dena edo indartu egin dena, ja jende guztiak, bueno, aspaldianek hasi ginen esaten oain dana memoria da, eta edozein liburu, edozein zera, betik
beti egiten dio referentzia memoria, eta historikoa beti izan da, aspektu bat jorratu egin dena eta oso importantea izan dena gizartean, baita hezkuntzan eta esparru guztietan. Eta beste bigarren ardatza edo beste bigarren puntua giza eskubideena, baita ere, teoriaz oso ezaguna duguna, baina gero praktikara eramateko nahiko zaila edo korapitatxoa suertatzen dena. Eta uztartzea 15 minututan bi mundu horiek edo bi eremu horiek eta, zaila da, baina, saiatuko naiz. Memoria historikoa historiagile baten talaiatik edo ikuspegitik. Eta esan dudan bezala, memoria historiko label horren azpian, azken urteotan, azken hamarkadetan, indartu edo azaldu da giza mugimendu antzeko bat oso indartsua eta oihartzuna izan duna gero legetan baita ere estatuek edo autonomiek dituzten memorian politiketan. Baina Espainiara edo Estatu Espainiarara erakarriz espazio edo eremu hori memoria historikoarena, jende guztiak edo galdetuko bagenio edo zeini kalean eta horrela zer da zuretako memoria historikoa eta esango zuten modu zehatzago edo batean edo beste batean, esango zutela bai gerraren kontuak eta horregatikan isladatuko zuen Espainian hartu duen nolabait esateko memoria historiko izen horren azpian ze aroak eta ze arazoak hartu duen lehentasuna edo protagonismoa. Memoria historika horren azpian denok ulertzen dugu edo jendeak badaki dela 1991tik frankismo nahiko aurreratuta izan arte sartzen den aroa. Eta hain zuzen ere Errepublikaren galera eta gerrak ekarritako problematika edo arazo haunitz, batez ere represioarekin lotura dutenak. Eta beti jendeak esango zuen, bai, hor desagertuta dauden milaka personak, kartzelan egon zirenak, errepresio ekonomikoa, isunak, espoliak, lan depurazioak, erbesteratuak, kontu horiek dire memoria historikoaren landu edo azaldu egin direnak. Hori, esan dudan bezala, azken 2 hamarkadeetako kontua dugu, 2000 urteaz geroztik. Horrek ez du esan nahi, aurretik ez zirela kontu horien inguruan ikerlanak egin, ez da pentsatu ere. Baina memoria historikoa gaur egun indarrean dugun bezalako fenomenoa 2000 urtetik aurrera daukagu. Memoriaren aldeko mugimenduak ordun gero eta indar gehiago hartu zuen, eta martxan ja ordurako zeuden hainbat erakunde memorialistez gain, beste hainbat ekimen esanguratsuak berriro plazaratu zituzten transizio garaietatik zetozen utzuneak eta kontuak. Diktadorea hil eta 25 urte beranduago. Eta mugarri bezala beti aipatzen da Priaranza del Bierzon, Leon aldean, izandako lehen desobiratze zientifikoa. Hor parte hartu zuen besteak beste Pako Etxeberriak, Arantzadiko mediku forense ezaguna, gaur egun oso ezaguna dena, eta hortikan abiatuta hasi zen mugimendua. Ekimen oso ezberdinak gauzatu ziren nunai, eta egundoko oihartzun soziala eta mediatikoa eskuratzen hasi ziren. Ezagutza, problematika horren ezagutza handituz joan zen, erakundeak eta elkarteak sortu ziren, orduz geroztik, leku guztietan, batez ere Estatu Espainiarrean, bai, hemen Euskal Herrian ja ordurako asko eta asko martxan zeuden, eta etorri ziren ere bai, hainbat ekimen legislatibo oso importanteak izan direnak, oinarri edo euskarri legala eta baita ere ekonomiko eta memoriaren
politika publiko hainbat aurrera eramateko. Aitzindari suertatu ziren Kataluniakoak. Beraiek atera zuten edo kaleratu zuten orduan 2000 urtean indenizazioen legea eta lege horri esker kartzeletan edo erbestean edo zanpaturik izan ziren hainbat pertsonek aukera izan zuten indenizazioak eskuratzeko. Jarri zuten martxan ere bai Katalunian, Memorial Democrático de Cataluña, hau da, erakunde bat, zera gauza guzti horietaz arduratzeko. Ez museo bat, baizik eta erakunde bat olako politika, memoriaren politikak aurrera emateko. Beraiek esateako, Kataluniatik ere bai, abiatu zen oso ekimen interesgarria, importantea, Salamankako artxiboak zeuden Kataluniako paperak, els papers de Salamanca, bueltaraztea edo bueltatzeko. Euskal Herrian edo Euskadi no besanda, Comunidad Autónoma Vasca delakoan, 2003 urtean, etorri zen antzeko lege bat, indemnizazio lege bat. Orduan, Juan José Ibarretxe uste dut zela, nola da, lehendakari, baina kontu horietaz arduratu zen, zaila zen, Madrazok zuzentzen zuna. Eta orduan azaldu zen hemen errealitate bat ezaguna zena, baino asko handiagoa izan zena. Ez da anekdotikoa esateako, Katalunian gertatu zen bezala, hemen Euskal Herrian edo Euskadin martxan jarri zuten hori, konturatu ziren, beraiek pentsatzen zuten, baina fenomeno asko handiagoa izan zela. Eta suertatu zen hori, jende asko jun bere paperekin, eta ukatu zizkieten batez ere kontu ekonomiko batengatik. Madrazok esan da, pentsatzen genuen 200 persona izango zirela, eta ez dakit 8.000 inguru eskabide izan zirela. Zergatik, ez bakarrik ja ezaguna zena, kartzelan egondako jendea, baizik eta azaldu ziren beste fenomeno batzuk ordura arte nahiko ez ezagunak zirenak. Lan bataioiak, konzentrazio zelaiak, erbesteraldiak, isunak eta bar eta bar. Errealitate hori politikariek pentsatzen zutena, baino askoz handiagoa izan zen. 2006 urtean, Espainiako gobernuak eta parlamentuak erabakizun urte hori izatea el año de la memoria. Eta estatu mailan hainbat ekimen jarri zituen martxa. Importantena zalantzari gabe da lehenagotik zetorrena 2004 urtetik hain zuzen ere Eskerra Republikana de Kataluniak bultzatutako lege proiektu bat. Eztabaida askorekin bai parlamentuan eta bai mediaren aldetikan 2007 urtearen bukaeran, abenduak 27an, in extremis, legislaturaren muturrean, onartu egin zena, baina izen aldaketarekin. Ja esen ERZ-ek proposatutako Ley de la Memoria Histórica, horrela zen bere lehenbiziko egitasmoa, baizik eta Ley de Reconocimiento y Extensión de los Derechos de las Víctimas de la Guerra Civil y de la Dictadura. Lege horrek, izenburu horrekin, naiz eta guretako eta, oihartzun izan duna izan zen betiko edo aurreko izen hori, Ley de la Memoria Histórica, izen aldatzea esen alferrikako kontua. Ley de Reconocimiento y Extensión de los Derechos de las Víctimas de la Guerra Civil y de la Dictadura. Zergatik, lege horren ardatza zen, biktima hoiei eskubideak indemnizazioaren bitartez eta hainbat neurriren bitartez, nazionalitatean aitortza eta egolako kontuak ematea. Baina askoz murriztuzun ERZ-eren lehenbiziko asmoa. Baina, 2007an genuen, edo dugu, orduz geroztik, indarrean dago gaur egun, zera Ley de la Memoria Histórica, Ley de Reconocimiento, hori. Eta gaur, 13 urte beranduago, berriro daukagu beste eztabaida bat, edo dute beste eztabaida bat, baina heldu behar diogu nik uste dut eztabaida horri eta parte hartu beharko dugu eta proposamenak egin behar ditugu, lege hori hobesteko. Oain, dagon, aurre proiektua da, Ley de Memoria Demokratikoa. Eta horrek markatzen du nolabait esateko Aitzibertzara, ez? Bai. Aitziberrek planteatu ditun bi aro edo bi egoerak.
neurri batean. Esan nahi dut. Lei de memoria demokratiko horrekin, nik uste dut, beste atal bat ireki nahi dute, alde batetikan konpontzeko 2007ko legeari egin dizkioten edo egin dizkiogun kritikak, utsuneaksko daudelako eta bar, eta hainbat gauza, birplanteatu behar direlako, eta beste aldetikan nik uste dut beste urratz kronologiko edo beste tarte kronologiko bat zera landu nahi dute. Eta orduan, ja, ez da izango bakarrik zera gerrarekin lotutako kontu hoiek, baizik eta gero demokraziaren aroan izandako kontuak. Horregatikan, bat izango da, nolabait esateko, geldituko dena lege de memoria historika eta guain etorriko dena lei de memoria demokratika delakoa. Baina, hortaz gero hitz egingo dugu nahi baduzue. Aurreko hamarkadetan ez genuna, badugu guain nolabait esateko aurrean, hau da, aginte politikoek heldu diote kontu guzti horri. Lege proiektu hoiez gain, esatako, ditugu ja hainbat erakunde, Espainiako autonomia ezberdinetan gorpuzturik, eta kontu horietaz lan egiten dutenak. Hemen gertuena daukaguna, esatako, Bilbon, gogora, Bilbon edo, Nafarroan sortu berria den Instituto Navarro de la Memoria, edo Gasteizen inauguratu gabe, baina ja funtzionatzen ari den Centro de Víctimas del Terrorismo delakoa. Horrek zer ekarriko du? Ekarriko du, edo ekartzen ari da, hain zuzen ere, kontu guzti hoietan, oinarri zera egiturazko oinarri importante bat, aurre kontuak zera diru laguntzak izatea, ikerketak egiteko, bultzatzeko guzti mundu horren ezagutza eta sakontzea kontu guztietan. Eta horrek aurreatu dezake, edo nik uste dut aurrerapen handia sort dezake, hain zuzen ere, aurreko hamarkadetan egindako lanetan. Zeren zan behar dugu, eta justiziari zor diogu, edo egiari zor diogu hori aipatzea. Naiz eta estatu mailan hainbat urtetan, edo hamarkadetan, nolabaiteko ahanzturaren politika izan, transizioa iritsi zenean, baina baziren hainbat lan historiaren aldetikan egindakoak. Lan orokorrak, baina funtsesko lanak naiz eta lan oso orokorrak izan. Eta besteak beste, historia mailan esatako, ez ditut guztia aipatuko, baina aitortu behar diegu, bere lanei, hain zuzen ere, Fraser, Vilar, Viñas, Pallés, Casanova, Jackson, Gibson, Thomas bezalako ikerlari. Gero etorri zen, bigarren belaunaldi bat, beste ikerlari edo historia gilekin, Javier Rodrigo, Espinosa, Erize, gero etorri zen, edo etorri da, antropologoen aportazioak, edola, Ferrandiz, Paco Etxeberria dugu, etorri dire, asko neurtuetan ere bai, tesiak eta lan kolektibo ugari, kontu guztiek historiaren aldetikan nahiko aurreatu dutenak. Baina, oraindikan hutsune asko daukagu. Eta badire, hainbat eremu, nolabait esateko, ikerketen umezurtz eta batez ere ezagutzaren zera maila oraindikan lortu ez dutenak. Eta gainera, esan behar dut, hemen ardatz nagusia eta giza eskubidekin ja lotzen dugu kontu hori, izan da, ikertzea nolabait esateko, gerra eta frankismoaren diktadurako lehen urteak giza eskubide mailan izan zitun zera adierazpide errepresiboak eta bar. Baina badire beste ardatz batzuk edo beste eremu batzuk lan egin behar direnak. Sokoratuak gelditu direnak. Esate baterako, laburbilduz. Nun daude demokratizazioaren prozesuaren historian eta aurrerapen sozial eta demokratikoko alde ekimenak, erakundeak eta egileak. Zagutzen dugu asko, edo neurri handi batean, errepresio mundu hoietaz, baina esateako, langile mugimenduaz, erakunde politikoetaz, sujeto politiko izan zirenak eta horrela,
horiek gelditu dire sokoratuta historia edo memoria historiko horretan. Desagerpen fisiko ez gain, kontakizunaren edo errealitatearen baitan ez daude egungo egoerako eskubideen alde borrokatu edo jardun zutenak. Biktimen inguruan garatu zuen politika, gainera banakako mailan orain arte, garatu eginda, baina banakako mailan. Gobernuak, ja bukatzera noa, gobernuak nire ustez, gobernuak, berdin dit, edo agintari politikoek, edo bermatu behar dute, hiritarrok memoria eraikitzeko dugun eskubidea. Nola? Memoriaren politiko publikoarekin. Baina ez, hau da importantea, baina ez memoria publiko bat ezarriz. Eta hor botatzen dut nire lehenbiziko harria eztabaidarako. Ez dut sinisten edo ez nago kontakizun bakarraren alde. Relato bakarraren aldeko kontra nago. Eta estatuek edo agintariek edo autonomiek ezin dute bultzatu kontakizun bakarra, baizik eta bultzatu behar dute memoria publikoaren ekimenak, kontakizun ugari sortarazteko eta hoien bitartez gizarteratzeko dagon anistasuna. Politika publikoak bermaitzaile izan behar du eskubide horiek bultzatzeko. Eta memoria hori irekiz joanen da eztabaida publikoan, eremu kulturaletan, akademikoetan, gizartean, askatasun osoz, adierazpen askatasun osoz. Eta ez naiz alferrik ari guain hori hitz egiten dudanean. Autozensura ja martxan dugu, eta zensura ere bai oso presente dago. Eta nahikoa da, adibide bat jarriko dizuet, zera, pelikula bat egiten dutenean, edo dokumental bat egiten dutenean, eta kartel bat egiten denean, esateko elkarte batek hori gaizki dagoela, zensura hori indarrean martxan jartzeko. Eta beste, hola, baina bueno. Egiteko, zer daukagu? Heldu behar zaio, heldu behar diogu, orain eztabaidatzen ari diren memoriaren lege demokratikoari. Ez gertatzeko 2017ko legearin gertatu zena. Eztabaida mugatu egin zen, nolabait esateko, esparru politikoetara, hori egin zuten eztabaida partiduen artean, baina ezen gizarteratu. Historiagilok esateratako, paso egin zuten edo paso egin genuen, eta gero etorri ziren ondorioak. Esateko artxiboen politika eta horrela, jarraitu duen bezala, eta horrela, aldakota. Eta hor, asko daukagu esateko. Baina ez bakarrik historiako kontuak interesa zuzena daukagunak, baizik eta gizarte osoak heldu behar dio lege horren eztabaidatzeari. Eta gero, zabaldu behar da, bai, gure ikerketaren gaia giza eskubideen esparru zabalenera. Ezin dugu mugatu, gaur egun gertatzen ari den bezala, gure esparru politiko, geografiko edo historiko batetara, baizik eta orokortu behar da. Giza eskubideak, kategoria edo ideal universala baldin bada, hori ere bai eraman behar dugu esparru honetara. Beste bat jarriko dizuet. Atzo ez dakit ikusi zenuten, eskertu egunkarikoak propaganda, zera, berriaren bitartez eman zen Moriari buruzko dokumentala. Nik lan egiten dut azken urtetan erbesteratze kontuetaz. Hain zuzen ere, konzentrazio zelaietaz. Gaur egun, Europa mailan daukagun paralelismoa, Europako aintzinako edo, 30ko, 40ko hamarkadaekin izugarriak dire. Atzo esatako, Moriasko, barneratze edo ez dakit, zelaiaz, dokumentala eman zutenean,
nik buruan neukan, zera, 1939ko konzentrazio zelaietaz. Paredikotasun hori da ikaragarria. Eta ara noa, gu, demokratok, aurrerakoiak, 21. mendeko hiritarrok euskaldunak ez dakizer, edo espainolak ez dakizer, bizkarra ematen diogu, hain zuzen ere, giza eskubide mailan suertatzen ari diren olako zanpaketa, olako errepresio, olako bortizkeriei. Eta paralelismo ikaragarria da. Eta zinikoa, iruditzen zait, guk errebindikatzea garai bateko memoria edo ezagutza eta horrela, gaur egun suertatzen diren antzeko fenomenoen aurrean daukagun urruntasun edo zinismoa ere bai. Espainia edo Europa mailan. Baina gu ere bai, hiritarrok, kasu honetan, historiagile bat iragana neurri batean ezagutzen duna eta gaurko gizartean olako kontuak ikusten dituna, bai, hori ere bai, zera planteatu behar da. Eta gure ikerketan, eta gure lanetan, eta gure nolabait esateko gogoetetan oso presente izan behar du. Eta horregatik esaten dut, zabaldu egin behar dela. Zabaldu egin behar dela eta ateratzea gure zera mundu honetatik baizik eta lortzeko hori, ikuspegi zabalago bat. Eta zabaltzea ere bai, gure ikerketak eta gure lanak hezkuntzaren bitartez, komunikabideen bitartez, adierazpide guztien bitartez, baina lehen esan dudan bezala, adierazpen askatasuna errespetatuz, eta berriro, eta horrekin bukatuko dut, kontakizunaren edo errealeatuaren anistasuna ontzat eman da. Inungo zensurari gabe, eta guztion izan behar ditugun ara iristeko eskubide eta errestasun guztiekin. Mila esker, Josu. Ariketa zaila jarri diego oso denbora gutxian. Eskerrik asko. Bueno, nik uste dut dagoeneko ja maigainean bota dizkiguzula gerora solasaldirako zenbait gai, beraz helduko diogu. Orain bai Jon Miren Alandari aurkezpen txiki bat baita ere. Jon Miren Alandari eta zuzenbide penalean katedraduna da. Entzuten da? Bai. Irakasle eta ikertzaile bizitari izan da besteak beste, unibertsitate desberdinetan, Hamburgokoan, Heidelbergoan, Cambridgeen, parte hartzen du baita ere, zuzentzen du penologiari buruzko gorroto eta dituen eta terrorismoen inguruko intzidentzia bereziazko krimenen inguruan. Jon Miren Alanda baita ere izan zen Eusko Jaurlaritzako Justiziala eta Gizarte Segurantza Saileko Eusko Jaurlaritzako giza eskubideen zuzendaria. 2005 urtetik 2009 urte bitartean, argituz giza eskubideen aldeko elkarteko kidea ere, eta gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateko giza eskubideen eta botere publikoen katedrako zuzendaria, besteak beste. Bueno, berari ere, Josuri bezala, zenbait galdera bota dizkiogu, zenbait gehiegi, baita ere, pixkat, eskatu dioguna da giza eskubideen bilakaera nolakoa izan dan, memoria berraskoratzeako prozesu horietan giza eskubideen ikuspegiak indarra hartzen jundala, ze zentzua daka, ze garrantzia daka, ze zailtasuna eta resistentziak aurkitzen dira baita ere. Baita ere garaien arteko desberdintasun horren zentzuaren inguruan eta horrek ere nola baldintzatzen duen, nola eragiten duen giza eskubideen ikuspegi hortan. Eta baita ere testu ingurua kontakizunaren garrantzia ikerketa horietan. Minutu eta gero bost, edo ja zuzenean dana eta gero zabaltzen dugu galdere txandarako. Behar bada bai, ez? Jasu bota duzu baita ere. Osa, ni hitz egiten du eta gero zabaltzen dugu galderak egoteko. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko ona etorri zaretelako, olako goiz batean da hurbiltzea eta interesarekin, beti niretzako posteko modukoa da. Baita ere, streamingen bitartez momenturen batean jarraituko dutenei begira, ez?
nik zer nahiko nuke 10-15 minututan. Plazaratuz, ulertzen dut, gure lana ere badala, agian ideia batzu plazaratzea gero hausnarketarako, ez da? Hausnarketa eta gero eztabaidarako, eta orduan nik nahiko nuke agian giza eskubideen eta memoriaren arteko harremanetaz aritu. Agian gai asko ukituko ditut, formatoa hala eskatzen dulako, horregatik aldez aurretik eta zeo zer entzuten baduzu ez, bazaudete adoz, edo gero hortarako dago eztabaida, ez? Agian gauzak lasaiago azaldu ahal izateko, ez? Eta agian saiatuko naiz 3 edo 4 tesi, tesi deitu ahal ditugu edo ideia ildo edo puntu, lagunduko didatenak ideiak mahai gaineratzen. Hain zuzen ere hildoa, 3-4 tesi horren hildoa izango da giza eskubideen eta memoriaren arteko harremanak, harreman zailak, edota arazoak, lokarriak, erronkak, pizkatenetatik, ez? Orduan, hasiko naiz pizkatagian zailtasunekin. Eta horra, lehenengo tesi modukoa, botako nuke, Espainian etzen memoria demokratikorik eraiki, giza eskubideen dinamikan transizioan sartu etzelako. Hau da, memoria historikoa zaigara, askotan gehiegi, segun bakoitzaren iritzaren arabera, baina aldi luze batean da memoriarik etzegoen. Eta hori nola uztartu egiten da giza eskubideekin, ez da? Hasiko naiz giza eskubideekin eta bukatuko dut giza eskubide eta memoria lotzen, lehenengo puntu honetan. Giza eskubideetaz asko hitz egiten dugu, eta hori hona da, nire ustez giza eskubideak gaur bada justiziaren hizkuntza. Dano nahi ditugu giza eskubideak eduki gure alde ez. Eta giza eskubideen historia amaitezina da atzera. Baina zuzenbidetik begiratuta hasi izan 2. Guda Mundialean. Eta giza eskubideak zuzenbide bezala sortu egiten da naziak, nolabait edo naziek guda galdu egiten dutenean. Eta pizka bat horren filosofia da estatuek daukaten indar ikaragarriarekin, ikaragarriak egin ditzakete eta horiek kontrolatu beharra dago kanpotik. Orduan horregatik nazio batuak sortu egiten direnean, nazioarte mailan, lehenik eta behin egintzana izan zen batzorde bat sortu, giza eskubideen batzorde deitzen zena, gaur da kontseilu bat, asko hasi dalako, baina bulegotxo bat sortu zuten, hain zuzen ere giza eskubideen aldarrikapen bat plazaratzeko. Eta hasiera batean oso ambiziosoa zen, bulego honek prestatu nahi zuen hitzarmen potente bat, bermeekin, hain justu ere estatuek egin zitzaketen giza eskubideen urraketak, hilketak eta hiritarren gaineko abusu eta kontrolatu ahal izateko. Baina ez zen lortu, eta orduan aldarrikapen bat besterik ez zen izan. Eta hori izan zen giza eskubideen aldarrikapen unibertsala, ez dela hitzarmen potente bat, eta aldarrikapen bat. Beste alde batetik, lehenengo aldiz gizateriaren historian, dokumentu batean jartzen da danok eskubide berberak dauzkagula. Berdin emakume, gizon, kolore batekoak, bestekoak, ideologia batekoak, bestekoak. Hori ez da gutxi. Baina izan zen lehenengo pausotxoa. Eta gero etorri ziren bestelako pausuak, eta jauzi handi bat gertatu zen, 1958 urtean aldarrikapen hori egiten danean, azten da tentsilloa bloke ideologikotan estatu batuak, Sobiet Batasuna, orduan kontsentsurik ez zegoen aurrerapen asko egiteko, eta itxoin egin behar izan zen 1976 arte, beste 2 dokumentu nagusi eduki ahal izateko. Giza, eskubide zibil eta politikoen hitzarmena deitzen dena, Pacto de los Derechos Civiles y Políticos, eta eskubide sozial, ekonomiko eta kulturalen hitzarmena, urte berberekoak. 20 urte behar izan ziren, aldarrikapenetik eta aldarrikapen hori nolabait edukiz gehiago betetzeko hitzarmenen bitartez. Horri deitzen diogu oro har giza eskubideen konstituzioa. Eta handik aurrera hasi ziren hitzarmen sektorialak sortzen, torturaren kontrako hitzarmena, arrazakeriaren kontrako hitzarmena, haur eskubideen inguruko hitzarmenak. Hitzarmenak ziren sektore berezi batzuetan nolabait estandarrak sortzeko, estandarrak zerenak estatuak kontrolatzeko. Ze hau azpimarratu nahi nuen, giza eskubideen zuzenbidea badago pentsatuta estatuak kontrolatzeko. Urratu egiten dituztenak giza eskubideak, zentzu ertzian badira estatuak. Besteok, hiritarrok, halakoak egiten ditugunean delituak egin ditzakegu. Ez giza eskubideak
Baina, bueno, batzuetan dana nahastu egiten denez, horregatik esaten dut, hor dinamika bat jarri egin zala, bere muga guztiekin, baina nobedade bat izan zana, hain justu ere, estatua kontrolatzeko asmotan. Bueno, dinamika hori, Europara heldu zanean, Europan izan zuen alako dinamika propio. Ze, nolabait, euritako unibertsalaz gain, badaukagu ere gure giza eskubideen aparatua Europan. Europar batasuna sortu egiten danean, eta Europako kontseilua sortu egiten danean, justu bigarren guda mundiala eta gero, hor sortzen da Europako giza eskubideen ituna. Askok identifikatzen duguna Estrasburgorekin. Bukatu egiten dira bideak justizia eskatzeko, eta nora jotzen dugu Estrasburgora. Orduan, Europan ere halako dinamika bat sortu egin zen giza eskubideen kultura juridikoa sortzeko, estatuak kontrolatzeko. Urrunago joan dana, munduko beste esparruekin konparatuta. Ze giza eskubideen zuzenbideak batzuetan arrazoia besterik ez dizu ematen. Arrazoia duzu. Baina askotan, askoz gehiago ezin du, ze ezin da nazio batuetatik eta etorri estatu batera eta estatu baten barrura sartu eta hor behartu hango autoritateak gauza batzuk egitera. Ez da hemengo, nolabait, estatu barruko autoritateak bezain boteretsua. Baina Europa mailan batzuetan urrunago joaten da, arrazoia ematen dizute, eta batzuetan kalte ordainak, inkluso gartzelatik atera. Bueno, hau guztia esaten dut, ze ikusten duzuenez eta zuzenbide ikuspegiz, oso bizitza laburra izan du giza eskubideen kultura. Eta bizitza hortan bizi izan ziren Europako herrialde demokratikoak. Eta Espainian hortik kanpo egon zen. Eta diktadura heldu zenean handik kanpo geunden, totalmente. Hemen ere. Eta hau da lehenengo arazo bat. Transizioan aukera sortu egin zanean agian giza eskubidei begira eta demokrazia hortan sustatzeko memoriari begira ez zen egin. Ni ez nahi sartuko horre, gero konstituzio eta gero konstituzioak aldarrikatu egiten ditu funtsesko eskubideak, martxan jartzen da demokrazia ahul bat, baina atzera begira, eta hemen lehenengo arazo bat, erabaki zen memoriarik ez. Eredua izan zen, amnistia eta ahaztu egiten dugu. Ez nahi sartuko zergatik, baina hori da gertatu dana. Orduan egon gara, handik eta zuk aipatu duzun Leongo Elbierzo eta 2000 urtera arte isiltasun gordinean, memoriarik gabe. Beraz ez da egon memoriari buruzko eztabaida publikorik. Beraz ez da ere aztertu iragana giza eskubideen ikuspegitik. Eta hori, da nire ustez arazo bat, hor daukaguna eta azaltzen jungo dana. Beraz, lehenengo datu bat. Hori horrela izanik, 2000 urtean kokatzen gara, modu simbolikoan hasten gara herri baten zainak zabaltzen, hobiak zabaltzen direnean ez alda puntu bateraino. Badu holako indar simbolikoa. Hori zabaltzen hasi zirenean hobiak, horrek estanda simboliko bat eragintzuen eta mugimendu memorialista bat piztu egin zen. Orduan, justu memoriaren eztabaida sortu egiten denean, eta deskribatzen ari naiz. Aldi berean, biktimen politikak martxan jarri ziren indar osoz. Biktimen politikaz ari naizenean, ari naiz biktima guztietaz, delitu guztien biktimetaz, biktima guzti horiek eta baita ahaztutat zeuden, baina indarkeria politikoari begira, biktima guztiak ahaztuta egon ziren momentu horretar arte. Bai, frankismo garaian utzitako biktimak, bai etak hildakoaren biktimak, bai estatuek egindako giza eskubideen urraketenak, biktima guztiak desagertuta egon ziren, baina justu biktimen lehenengo legea, etaren biktimen lehenengo legea, 1989 urtean onartu egiten da. Orduan, eztabaida publikoari begira, bat datoz, batera, memoria eztabaida, memoria historikoaren eztabaida batetik, eta bestetik biktimen inguruko eztabaida. Eta hori da, bigarren elementu bat, nik mai gaineratu nahiko nukena, bitxia dalako, beste herrialdeekin konparatuta.
oin bueltatzen ez ona, baina Europan bigarren guda mundiala eginda gero, da baita ere bere zailtasunak izan zituzten. Nolabait, bigarren guda mundialen gertatu zenari begira memoria eraikitzeko, iziluneak egon ziren, hamarkadak egon ziren, da gero hasi zen memoria demokratiko bat egiten. Memoria demokratiko bat sortzen. Eta memoria demokratiko horrekin batera ere biktimen politikak hasi ziren, eta biktimen politiketan nolabait erdigunean jarri ziren genozidioaren ingurukoak. Hori izan zen ibilbidea. Beraz, guda, indarkeria gelditzen da, izilunea, memoria, eta memoriaren inguruan hasten dira politikak. Hemen ordea, 2000 urtean gaude, indarkeria politikoa ez da eten. Deitu nahi duzun bezala indarkeria politikoa, terrorismoa, eta ere estatuaren aldetik, tortura, hori guztia bazegoen, memoria historiko bat eztabaidatu nahi izaten da, eta aldi berean biktimen politikak datoz. Eta biktimen politika horietan fokoa dago etan jarrita. Eta etaren inguruan, eta etaren biktimen politiken inguruan, hasten dira hainbat neurriak hartzen, baita ere atzera egiten dutenak. Ze etaren inguruko politika publiko bat egiteko, hasten da, eta sortzen da momentutik, 1978 urtetik aurrera. Horregatik, besteak beste horrek markatu du, nire ustez modu artifizialean beste ikuspegietatik, eten bat, memoria historikoa, urruna, eta hurbila, esan dezagun, eta sortu egin zen momentutik aurrera. Ze hor, nolabait zurrunbilo bat sortu egiten da. Indarkeri asko, 1978 urtetik aurrera, pilatu egiten direlako. Orduan, nire bigarren tesia da, memoria egiteko orduan daukagun zailtasuna da, memoriaren eztabaida publikoa egiten hasi ginela, biktimen mailaketa egiten hasi zenean. Eta momentuz ez nahi sartzen, inkluso abizenak jartzen mailaketa horri, baina hori hala izan zen, biktima batzuek izan zuten estatu juridiko bat, terrorismoaren biktimak, bigarren mailako estatus bat izan zuten memoria historikoaren legearenak, eta bigarren mailako estatua ez da niriritzia, hartzen baldin badira lege bat eta bestea, batzuei eman egiten zaizkienak, aitortu egiten zaizkienak ondo eginda. Baina asko txean, bigarren olatua dator, hori hobetzen ote dan. Orduan, memoriaren bigarren zailtasuna da, izilunetik pasatu ginela, hitz-egitera memoria publikoaz, baina biktimen mailaketa baten tartean, edo tarte egonik. Hori da, zailtasun bat. Eta hirugarren puntua, baita ere, esaten dut holan, baina ni zalantzazko ditut, baina nik plazaratzen ditut gaiak, balio baldin badu, gero hausnarketarako. Eta gero, hirugarren puntu bat azpimarratu nahiko nuke ekidistantziaren ingurukoa. Badakit ekidistantzia badela mamu bat edo hitz gako bat edo tabu bat edo deitu nahi duzuen bezala, baina nik honekin adierazi nahi dudan zailtasuna bada biktimen mailaketa horrek nolabait ekarri zuela ekidistantzia edo ekidistantziaren inguruko kontua ekarri izan zala eztabaida horren tartean. Eta ausartuko naiz urrengo deskribaketa bat egiten, hemendik Euskal Herritik. Ziurik transizioan sartu ginenean, eta transizioa eta gero, 80. hamarkadan koka dezagun geure burua, askotan bizi izaten ginen, etak egiten zituen delituekin, baita gero poliziek egiten zituzten delitu batzuekin, ez uniformez, baina agian talde terroristen bitartez baita ere estatuaren aldetik eta egiten ziren beste delituekin. Orduan horren aurrean egoten zan besteak beste, alde batera edo bestera, ez da, polarizaziopean. Alegia batzuk bakarri begiratu egiten zioten estatu egiten zituen delituei, beste batzuk, beste familia politiko batzuk esaterako bakarri begiratu egiten zioten etak egiten zuenari. Halako paralelismo bat egoten zan, noski hor mota askotako salbuespenak egongo dira. Ez nahi sartzen pertsona bakoitzaren kontuan, baino agian fenomeno bezala esan liteke politika bazegoela horren arabera.
Eta 80. hamarkadan sartzen garenean ordea, hasten da sortzen, ezin dala nolabait eta etak zeo zer egiten duenean ezin dala esan. Estatuak ere gauzak egiten dituela, ze hori aitzaki bat da, ematen du justifikatu egiten duela, eta handik iragan egin zan, ekidistantzia delako kontu hortara. Eta nik uste, erabilera desberdinak izan ditu ekidistantziaren kontua, baina batzuk ulertzen dute, giza eskubideen urraketetaz hitz egin ezingo bagenu bezala, ze hori egiten baldin bada, ematen du, garela ez dakit zeren konplizeak, edo ari garela ez dakit ze justifikatzen. Orduan, nolabait, arro abusuak datoz, hor, eztabaida terminologiko guztia dator, ez da. Eta nire ustez, ez dakit nola esan, ez? Giza eskubideen perspektibatik begiratuta badago halako printzipio bat, nire ustez ekidistantziaren gainetik pasatzen dana, eta bada giza eskubideen zati ezintasuna. Orduan, zati ezintasunak esan nahi duena da, giza eskubide guztiak serio arditzagun. Eta orduan, agian hori bada, lur zoru on bat, edo oinarri on bat, memoria eraikitzen joateko, baina ez dakit, noraino gauden horretatik hurbil edo ez. Baina, nolabait, familia bakoitza berea bakarrik ikustetik pasatu gara gero mailaketa batera, agian pasatu behar da zati ezintasunera. Giza eskubideen urraketa guztiak serio arditzagun, egindako delitu guztiak serio arditzagun, eta argitu ditzagun, ez? Orduan, niri ustez, ekidistantziaren inguruko eztabaida faltsua da. Nik ez dut uste etikoa denik edo eta onargarria denik giza eskubide batzu hartu takito. Orduan, maulaz jardutea giza eskubidekiko ez da ona. Baina horrek ez du esan nahi mailaketa bat egin behar dugunik batzuk edo besteen arteko lehentasun faltsuak sortzeko. Lehentasunak ezarriko genituzke genero indarkeria eta bestelako giza hilketen artien, ez dakit, danak tratatu behar ditugu, behar bezala, ez da? Bakoitza bere espezifidadeekin. Hor politika sartzea ez litzateke oso ideia ona, ez? Eta, orduan, nik uste hor badala beste puntu nagusi bat egondana, baita ere memorian islatu egiten dana, kontakizunetan islatu egiten dana. Anineketan ari naiz, ez daukaten bora gehiagirik, eta bukatzekotan, azkeneko tesi bat plazaratuko nuke giza eskubideen eta memoriaren artekoa. Zein arte, zailtasun batzuk saiatu naiz nolabait azpimarratzen, ez? Zaila dala memoria historiko demokratikoa sortzeko, egon baldin bagara hainbat eta hainbat urtetan eta hori egin gabe, eta gainera giza eskubideen korronte nagusietatik falta zaigu batzuetan, ez bakarrik eta ohitura baizik eta inkluso jakintza, ez? Hori nola manejatzen. Gero gainera hor egon da borroka politiko ankerra, lehentasunak ezartzeko. Eta giza eskubideen trataeran lehentasunak ezartzea ez da ideia ona. Mota batekoak edo bestekoak. Orduan, etorkizunari begira, eta nik ulertzen dudan moduan, memoria eraikitzekotan, lehenik eta behin, egiaren funtzioa bete egin behar da. Hori da abia puntu bat. Hau da, zein da erronka? Erronka da gertatu dana, serio, gertatu dan injusto dana, hori azaldu behar da. Azaldu behar da, etak egin dituen guztiak, torturatu dan guztia, uniforme gabe, baino modu funtzionalean estatuarekiko hildako guztiak, errealitate gordin guztiak eta mai gaineratu behar dira. Hori ezin da relativizatu. Ezin dugu erabaki, hau argituko dugu eta hau ez dugu argituko. Komeni ez zaidalako, berdin ze familia politikotatik begiratuta. Kapazak izan behar gara, gizarte bezala, medioa jartzen egia egon dadin. Eta hori da baita ere giza eskubideen kulturatik begiratuta eskatzen den lehenengo urratsa errepide horrian. Gertatu direnean giza eskubideen urraketa larriak, lehenik eta behin egia eskubidea dago. Hori jakin beharra dago. Behin jakin, justizia. Kasu batzuetan justizia egin da, beste kasu batzuetan ez da egin.
Inkluso beste kasu batzuetan agian batzuek ez dute nahi justiziarik. Nahiago dute bakarrik egotea aitorpen bat. Nik ezagutzen ditut tortura pasatu duten askok esaten dutela, nik ez dut beharrik epaiketa penalik eta edukitzeko. Nik nahiko nukena da aitor dadila. Baina, urrenkera normala izaten da, gauza larriak gertatu direnean, minimoa da hori azaldu behar da plaza publikoan. Ezin da izkutatu, ez da komeni. Gero, justizia ariketa egin beharra dago, eta gero etorriko da erreparazioa. Eta gero horren inguruan, memoriak sortuko dira. Eta nire ustez, hori behar bezala tratatzen bada, alegia, giza eskubideen urraketa, hurbilketa individuala egiten baldin bada, urraketa bakoitzarekiko, horrek laguntzen du despolitizatzen zentzu honean. Askotan, halako suma zero edo delako estabirak sortzen dira, ez? Baina eske pertsonak azaltzen direnean, sufritu dutenak, hori ezagutzen danean, errezagoa da ulertzea, empatia eta apurtzen dira ere logika politikoak. Eta horrek laguntzen du pizkat gizarte zatikatu batean zauriak josten. Orduan horrek prozesu bat martxan jartzen du erantzunkizun mugatuekin. Orduan nik uste hori muina dala memorian. Osa, memoria, edozein memoria txintxoak, giza eskubide larri guztien berri eduki beharko luke barrun. Ni ez naiz inozo badakit batzuk, memoria batzuk inoiz ez dutela hori integratuko. Baina nik uste eztabaida zintxo baten barruan da, aitortu behar dela, ez? Giza eskubideen urraketa mota guztietakoak gertatu zirela. Eta horraino, nik uste muin bat ezarriko nuke nik. Nolabait komuna izan beharko lukena, kapazak bagina gure gizartean adosten gutxi gora bera. Zeintzu izan diren, giza eskubideen urraketa larri horiek eta neurria jartzen, kapazak bagina, ze neurria jartzen ez badiogu, txartogoa, ze orduan batzuk pustuko dute, beste batzuk erlatibizatu ingo dute, eta horrek ere zatitu ingo gaitu. Hobeto da jakitea, zenbat gutxi gora bera tortura egon zan, eta nola izan zan, gero ez errepikatzeko neurria jarri alizateko. Eta horrek osatzen du muina. Nire ustez gero ordea, handik eta erantzunkizun kolektibotara, badago alde nagusi eta jauzi handi bat. Osa, gauza bat da identifikatzea nortzuk izan ziren hil zutenak. Berdin zait nundik, Baina gero esatea, eta nori izan zen horren konplizea. Provokatza gaitik, orduan, ze izan zen? Alderdi politikoak izan ziren konplizeak. Gizarte osoa izan zen konplizea. Osa, gauza bata, giza eskubideen urraketen inguruko kontakizun estua, eta horrek muin bat osatzen du, eta gero beste gauza bata handik jauziak ematen joatea. Eta nik uste bigarren hontan, askoz gehiegi sartuta gaudela batzuetan, lehenengo muin hori, serio hartu gabe batzuetan. Nik uste, lehenengo muinak, giza eskubideen urraketen egiak, kakotxartean fede honez egiten baldin bada, osasungarria dela gizartearen txatze hori, ez da egin behar inoren kontra joateko, edo sadomasokismoa gaitik, justizia gaitik baizik, eta gero eredu demokratikoak ezarri alizateko. Baina gero handik eta ondorioztatzea nor den erantzule gehiago edo gutxiago ikuspegi politiko bat begiratuta, edo erokunden, nik uste hor askatasun handia egon behar duela. Eta memoria orduan, memoria demokratikoa, publikoak egin behar duena da, bideak zabaldu memoriak azal daitezen. Orduan, labur bilduta, giza eskubideen urraketen inguruan oraindik egiaren erronka daukagu. Nolabait hor gauzei bere neurria emateko. Eta horrek gero lagunduko du memoriatan, kontakizunak, nolabait ordenatzen, bultzatzen, sustatzen, orekatzen, baita ere behartuko du hitz egitera. Orduan, hori izango zen nire laugarren tesi modukoa. Balio izan badu pizka eta hausnarketa sustatzeko, konformatzen naiz. Eskerrik asko. Mila esker, Jon. Beraz, orduakin pixkate atzeatu agabiltza, egia da baita ere berandu hasi garela. Oso txintxibili. Orduan, dira 12 gutxi, 10 minutuko solasaldia egin dezakegu, ez dakit hemen nori begiatu behar diodan.
baimen askatzeko, zeka baki kafetxoa dauela. Bai, ados, bale, orduan irekitzen dugu orain, ikustu dut gauza asko jarri diela mahai gainean, beraz, batek nahi baldin badu, hausnarketaren bat, galderaren bat. Lagun batek beti izaten du, lehenengo galdera zaila denez, pasatu zuzenean bigarrenera. Edo behar bada entzun duzen hortatik igual hola, edo berriago egin zaizuena, edo behar bada hola inpaktatu zaituztena, eta ez daukazu eritzi bat, baina mugitu zaituztela entzundakoak baita ere batzutan. Oso ondo. Batzuetan zabaltzen dira aukerak egia azaltzeko. Batzuetan egia zapalduta egoten da, ez da atera nahi izaten. Borroka bat egonda, borroka juridiko bat egonda esaterako biktimen legeekin, eta azkenean hemen Euskadin dekretu bat izan zen, oso apala, 2012 urtean, eta horren bitartez batzuk adierazi ahal izan zuten, nola izan ziren, 1978tik eta 1978 urtera arte, nortzuk izan ziren hildakoak, poliziek hildakoak, muga batzukin, eta gero beste lege bat etorri eginda, nolabait giza eskubideen urraketei buruzkoa, eta hor batzorde bat sortu eginda, eta hori da leiho bat, nun jendea, pentsatzen baldin badu, bere giza eskubideak urratuak izan direla, aurkeztu dezakela, edo eta batzuetan zabaldu egiten dira, baita, udal mailatan bulegoak, informazioa jasotzekoa. Esan edut, jendea bezala ze egin dezakegu egia, ekimenak baldin badaude nun gure egia azalarazi alduguna, aprobetsatu. Eta nahiko nuke honekin lotuta gauza txikitxo bat esan, ez? Nire ustez gai hauek izan direla, lehen mailako gaiak, ez? Danok geunden horri begira, eta aldi hori pasatu eginda. Eta nik uste dut, gai hauek pasatuko dira politikoki bigarren maila batera. Eta orduan, etorriko da denbora luze bat nun gai hauek txinpartak aterako dituzte, baina ez dira izango lehen bezala dinot. Indar politikoa lehen egoten zantoki guztietan lehenengo mailan. Hori, desagertu egin da, agian bada gutxiengoen aldia. Eta orduan, bada historialariek bere lana egin dezaten, agian juristok aukera ematen baldin badigute, espediente horiek sortu eta biktimak identifikatzeko lan egin dezagun. Agian, tentsilloa saiatu behar gara mantentzen, tentzillo preventiboa ditzen dionik,
alegia eskatzen, ez? Gau hauetarako bitartekoak egon behar dira, ez gehiegi, baino bitarteko nahiko. Osea, hor badago funtzio bat bete beharrekua. Ez daukagu zertan hori pandemia baten testuinguruan hori erdian jarri behar, baino erakundek bermatu behar dute egia ateratzeko esparru txintxo bat dagoela. Ze batzuetan ikuste trampa egin nahi izaten dela, eta lehengo inertziak batzuk jarraitzen dute, alegia bakarrik nirea, ez? Ez da ona hori. Osea, bakoitzak bere sensibilidade izango du, baino gizarte batean nahi baldin badugu errotu eta indartu kultura demokratikoa kapazak izan behar gara aztertzen, iraganean zei izan zen kontra eredua. Baina ez, gero inori hori gainera botatzeko. Baizik eta handik ere, lotzeko bestela zatiketa azaltzen da, eta azaltzen da, eta azaltzen da. Hori, beti jartzen dut adibide bat, Espainian askotan gertatzen dana, hezkuntzan ez dago modurik, hezkuntza normala, ez dago modurik. Itunak egiteko, ze beti ateratzen da atzeko atetik eta iraganari buruzko irakurketa. Orduan batzuk adioktrinamiento, orduan ezen kapaz hezkuntza politikan Espainian eta giza eskubideen hezkuntzari buruzko akordio batera heltzeko. Eta hori ez da ona gizarte batentzat. Orduan gauza hauek nik uste egin behar direla, sendotu egingo gaitulako. Eta baino agian baita ere jakin behar dugu oin olako denbora geldoago batean sartuko gara, edo isilago batean sartuko garela. Eta hor fundamentalena da jarrera instituzionala egon, nolabait sustatzekoa, baina ez inposatzekua. Eta horrek ez du esan nahi etikarekin aurrez aurre egoten ez garenik. Muina zaindu beharra dago, baina muina ez gero gaineko azal horiek. Orduan, herritar bezala nik uste, exigitu behar dugu. Ireki daitezela lekuak eta espazioak egia azaltzeko. Eta horraino, eta gero, aukera baldin badaude horiek aprobetxatu. Nahi baldin bada, ze hori baita ere erantzukizun individualaren menpe dago, ez? Nik badakit batzuetan gai hauek zarata handia ateratzen dutela, baina nik gogoratzen naiz etak aldarrikatu egin zuenean da armak utziko zituela eta gero gelditu egin zala, eta denbora oso gutxian hitz egiteko gaitasuna ikaragarria handitu egin zen gure herrian. Eta ez dut esaten honekin, etak bukatxarekin dana bukatu denik, ez? Badira hainbat giza eskubideen urraketak eta hori hor dago. Baina, ja, gizartea, hitz egiteko kapaza izan zen askoz gehiago. Aldi berean, jendea nik uste nekatuta zegoela, da niri iritsia pala, hainbat urtetan tentsioan, polarizazioak dakarren tentzioarekin, nun ez dagoen eta bitartekorik alde batean edo bestean, giro bezala eta horren, ematen du behar duzuela nolabait eta arnaz hartzeko aukera, ez? Baina nik sinisten dut gizartean badagoela indarra, gai hauei heltzeko bestera batera. Baina, zabaldu behar dira baita ere bideak, ez? Eta orduan, batzuetan falta zaigu edo, baina, esan edut, ni sinistuta nago gaitasuna badagoela. Ze gaiei buruz hitz egiten da normaltasunez, ekimen batzuk jarri dira martxan, apalak direna, baina normalean horiek bultzatzen dute beste bat. Biktimei, edozein motatako biktimei bidea ematen zaienean beti horiek bultzatu egiten dute. Eta orduan, hasiera batean mugak daude, ez? Bakarrik hauei esango, saiatu da batzuetan biktimen fenomenoa zatikatzen ere, ez? Etaren biktimak batetik. Gero, estatuaren aldetik, ez dago, eta tortura ukatzen da, gero, ateratzen da dekretutxu bat, legetxo bat, mugakin. Eta horiek erakutsiko dute mugak dituztela eta berriko dira. Eta nik uste hori atera hala, gauzak bere neurrian jartzen dira. Eta hori etorriko da, ez da etorriko egun batetik bestera. Beste herrialdetan ere, ez dakit, Alemanian egon ziren 30 urte edo 40 zilik,
eta gero eztabaida historiografiko itxelarekin, eta gero hasi ziren olako memoria publiko lasaiago bat egiten. Eta oraindik ez dute konpondu. Esan nahi dut, gauza hauek bere denbora daukate. Eta nik uste, badaukagula, nolabait indarra guk gure bidea egiteko. Eta, hortan itxaropentsua naiz, baina ez mirariak edo egun batetik bestera, ez? Gauzak pizkanaka joango dira. Gero behar da jendea ere, behar ditugu historialariak, behar ditugu giza eskubideetan, behar bezalako trebakuntza daukaten juristak, behar ditugu antropologonak, esan nahi dut, masa kritikoa ere, handitu behar dugu. Ze batzuetan horrek ere lagundu egiten du. Gizartearen dinamika, nik uste euskaldunak osonak garela mugitzen, egon gara mugitzen eta mugitzen, eta hori hona da, baina gero ere bestelako gauzatan muskulo gutxiago daukagu, eta muskulo horiek hartu beharko ditugu. Hain zuzen ere gero lagundu alizateko, ze gauza hauek agian aterako dira, eta beste belaunaldi bati utxin beharko dizkiegu, haiek ere beraien etxeko lanak lasaiago egin ditzaten, ez? Gaera emateko eta kafetxo zoragarri hartzeko, ez daki Josu zer nahi baduzu gehitu. Mikroa. Jon Mirenaren esandakoari buruz ez naizela hainbat. Hori, solapatzen ari direla hemen, aro eta arazo ezberdinak, naiz eta jatorri berdina edo testiguru berdintzuetan suertatu. Eta hori, eta nik uste dut oso zaila dugula, bai gizartetik eta bai erakunde politikotatik edo goiko erakundetatik kontu horiek aurrera eramatea, lehen aipatu dudan askatasuna eta aniztasunarekin. Eta biztan da, eta jarri dut nik adibide bat, baina eske astero edo egunero ditugu olako adibidea, ez? Ulertzen, pieza bat mugitzen baduzu, azaltzen dire lobby bezalako batzuk, esanez, hau ez, eta makurtu egiten dire erakundeak lobby horien aurrean. Eta gero komunikabideen aldetikan eta horrela, baita ere, hor dago egundoko desekidistantzia eta egundoko desoreka. Eta zetako, jarriko dizueta adibide bat, guain, relatoen bataia da ikusentzunezkoen bataia. Eta ez da gauza bera, zera, HBO bezalako erakunde batek produktu bat aurrera eramatea, edo produktu berdintsu bat egiteko, crowdfunding herrikoia egitea gero zabelpan eskasa izango duen olako bat. Eta orduan kontaktizunen bataian, edo ikusentzunezkoen bataian, dago egundoko desekidistantzia eta egundoko desoreka. Eta gizartea geldituko da, edo gizarteko sektore batzuk nik uste dut geldituko direla, relato berri eta menperatzaile horren inguruan edo azpian, minduta eta gauza bada oxigeno hartzea ikusten dugulako gure eremu hurbilean zeo zer eta ezagutzen dugulako eta hola, baina beste gauza bada gizarte maila edo gizarte osora eraldatzen edo eramaten dena ez dela hori, baizik eta hori. Komunikabide eta aginte horien bitartez azaltzen dena. Eta hor dago egundoko desoreka. Eta gero beste maila batzutara eramanez, hori ikusten duzu. Eguneroko ogia, historiagileontzat, esateko, artxiboen gauzak ikusteko, zezailtasunak ditugun batzuk, eta zerreztasuna dituzten beste batzuek, eta horrela, eta orduan ez dago jokaleku berdina. Batzuk daukate aldapa bera, askatasun eta askartasun osoz juteko, eta beste daukagu bide malkartzu eta aldapatzua egia lortzeko eta horako kontuak egiteko. Orduan, gizarteak zer egin behar du? Bakoitzak dagoen tokitik bultzatu hori. Egiaren aldeko politikak, memoriak, politikarei ere bai hori eskatu eta hori bultzatu.
Oso ondo. Mila esker, bioi benetan, eta hemendik zer, 10 minutu? 10-15 minutu ditugu, orduan dia 12ak 5 gutxi, 12ak eta 10etako hasten gera, bigarren partean. Eskerrik asko denoi. Guain esatako. Zer? Oso ondo. Aizuek, mila esker. Bueno. Osea, oso denbora gutxian, sartu dituzu, gai guztiak, eta gainera kriston loturakin. Ze zuk utzi diozu ja berari bidea. Bai, eta Hori zen prestatu gutxi gorabehera, bez, baina egin dozue.
Tira, hasiera emango diogu orduan saioaren bigarren zati honi. Ados. Bueno, oraingoan mailan gurekin ditugu Idurre Eskizabel eta Enekoitz Esnaola. Egia esan, eurei komentatu bezala ez, botatzen genien olako izenburu zabal bat, ez? Memoria, kontakizuna eta biografiak, ez? Eta konturatu gabe edo, bueno, ora sortatu da, egia esan gure aurreko bi islariek bidea ireki digutela baita ere zati honi, ez? Aipatzen zenutenean memoriaren eraikuntza kolektibo horretan, ez? Eta nola eragile desberdinak ere hortan sartuta egon dira eta egon behar dute ere, ez? Kasetaritzatik, literaturatik, kulturatik, ezta? Eta pixkat hor jungo gera aterrizatzen bigarren zati hontan. Hitza eman aurretik, aurkezpen txiki bat, Idurre Eskizabelen biografia txiki bat. Topaudo. Idurre Eskizabel Beasaindarra, baina iparralden, bizi da. Idurre Eskizabel Arrañaga, kasetaritza eta gizarte eta kultura antropologian lizentziaduna, azken urteetan irakasle dabil EHUko gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean. Aurretik, Euskaldunon egunkarian eta berrian aritua, ikerketa arloan nazio iruditeria eta haren eraikuntza mediatikoa, sexu genero sistema eta nazio eraikuntzen arteko harremana eta hizkuntza eta generoen arteko uztarketak ditu langai. Trikua esnatu da, euskaratik feminismora eta feminismotik euskarara liburua argitaratu berri du, Lorea Agirrerekin, eta Eskafandra kolektibo feministako kidea eta Goseak Gianak izeneko poema bilduma argitaratu zenun 2018 urtean. Bide batez, hitz ematen dizut. Bueno, eguerdion denoi eta lehenik eta behin, eskerrak eman Azpeitiko udalari halako gune bat sortzeagatik eta baita Arantzadikoei ere, nerekin akordatzeagatik eta besteak beste, aspaldiko partez, hainbeste urtean lankide eta lagun izandako Enekoitz Esnaolarekin maila partekatzeko aukera emateagatik eta baita Itziber Blankorekin ze gu lapurdik hurbildu gaitu. Bai. Kontakizunaz, errelatoaz hizketan hasiko naiz, eta gainera uste dute azken hitzartzean Josuk hor kokatu duela, ez? Baita ere nolabait. Zalantza izanun, hau prestatzerakoan, errelatoa, kontakizunak, zenbaterainoko interesa sor zezakeen, edo, ez? Ze batzuetan gertatzen da, hainbat arazo eta gairekin, sortzen direla halako hitz edo kontzeptu batzuk, ez? Bapatean denok erabiltzen hasten garenak, eta ematen duenak hitz edo kontzeptu horrek mundua esplikatzeko gaitasuna hartzen duela, ez? Hitz fetitxe batzuk sortzen dira. Esango nuke, azken urteetan, azken 10 urteetan, etaren inguruan, etaren jardun armatuaren inguruan arilkatutako gatazkaren bueltan aritzeko errelatoa edo kontakizuna hitz fetitxe horietako bat izan dela. Baina esango nuke gaur dela eguna, gure ezaugarrietako bat denez, gero eta lehenago aspertzen garela edo zerrekin, nolabait ja maiztuta daukagula iruditzen zaiguna, ez? Pixka bat kontakizuna aipatu edo kontakizunaren auzia eta nolabaiteko gogaitze bat edo sortzen dela, inkluso txisteetarako materiala izaten dela, ez? Pixka bat arroparekin egiten dugun bezala, ez? Bi negutan jertxe bat erabili, aspertu eta naiz eta hirugarrenerako primeran egon, birziklatzekoen zaborrontzira bota, ez? Pixkat, uste dut hortan gaudela momentu honetan kontakizunarekin. Eta nire ustez oso tinko heldu beharreko gaia da. Badakit, azken urtetan asko esan dela gaur egun bizitzen ari garena kontakizunaren batalla edo guduzelaia dela. Ez zait metafora asko gustatzen,
baina bai uste dut kontakizuna izan daitekeela gudu zelai baten partez soro bat memoriatik abiatuta etorkizun oparoago bat jorratzen eta lantzen juteko. Zergatik nire ustez halako garrantzia kontakizun edo errelatoak? Gu nolabait 21. mendeko bigarren hamarkada honetan eta hemen bizi garen jendeok, Europa eta Mendebalde gehienean gertatzen den bezala, zerbait baldin bagara jendarte konplexu hauetan kontakizuna gara. Bai, zer esan nahi dut honekin? Errealitatea esaten diogun hori, azken buruan kontsentsuatutako kontakizun bat baino ez dela. Errealitatea esango dit batek baino gehiagok, hor gertatzen den gertakaria dela. Adibide bat jarriko dut. Demagun Azpeitiko plaza. Demagun Azpeitiko plazan 5 urteko ume bat heldu batekin dagoela. Heldu hori gizon edo emakume, aita edo ama. Eta halako batean sekulako belarrondokoa ematen diola. Sekulako belarrondokoa zarata ateratzeko adinakoa. Hori gertakari bat da. Baina gertakari hori duela 60 urte edo 70 urte kokatu, Azpeitiko plazan bertan, edo gaur egun kokatu, bi errealitate diferente sortzen dira. Hor, nolabait, kontsentsu diferente batzuk sortu direlako gertakari horrek duen esanahiaren inguruan. Errealitatea kontakizun kontsentsuatu bat da. Eta horren bestez, zentzu komuna, zentzuzkoa iruditzen zaiguna, balioen arlo guztia, violentzia, askatasuna, giza eskubideak, terrorismoa, horiek guztiak kontsentsuatutako kontakizun baten ondorio dira. Kontsentsu hitza erabiltzen ari naiz. Kontsentsuak, sensu estrikto horretan, adostasuna esan nahi du. Adostasunak gertatzen dira, eta errealitate esaten diogun hori askotan kontsentsuan gertatzen da, baina horrek ez du esan nahi, kontsentsu horretako kide garen guztiok, edo nolabait kontsentsu horri momentu batean baiezkoa ematen diogun guztiok, eskumen bera, botere bera daukagunik, hori on txar egia gezurra den erabakitzeko. Hau da, kontsentsuak botere joko etengabeko baten bidez ezartzen dira. Eta arlo batzuetan eta sektore batzuentzako gainera inposatuak gertatzen dira. Zentzu komunaren, balioen, etiko-moralaren on eta txarraren ekoizpena tentsioz betetako prozesu bat da. Botere harremanek gurutzatzen dutena. Hori batetik, bestetik, eta memoriarekin lotuta. Memoria nolabait kontakizuna osatzeko alfabetoa da. Hau da, kontakizun hori, hor etengabe tentsioan eta dinamikoki eta botere harreman horretan sortzen eta gorpuzten joaten dena, memoriak eraikitzen du parte handi batean. Bizipenek gure gorputzetan bizi izandakoek eta horri emandako esanaiek. Nork osatzen dute kontakizuna? Prozesu dinamiko bat baldin bada, tentsioa dagona, botere harreman diferentek esku hartzen dutena, hor badaude, etengabe, eragile batzuk, aktore batzuk horretan parte hartzen. Esan genezake nolabait denok parte hartzen dugula horretan, baina denok ez eskumen eta ahalbide berez. Aktore importantenetako batzuk aipatzearren. Batetik ezagutzaren arloa eraikitzen duten eragile guztiak. Akademia, zientzia, eskola, hor geneukake arlo bat. Historia bera, akademia den heinean. Beste bat oso importanteak gure bezalako jendarteetan edabideak. Ziur aski, orain arteko
eta gaur egun daukagun jendarte egituraketan importantena. Errealitate eta egiako izle importantenak dira. Orain izango diazue, baina hain egunkaria gutxiago ikusten dira, irakurtzen dira, telebista ere ez da lemezela kontsumitzen, baina bueno, hor daukagu Instagram, hor daukagu TikToka, eta hor daukagu berriro ere mediazioaren eta hedabideen logika guztia. Gurera etorrita kontakizun horretan, esango nuke hedabideen rola, guri dagokigun memoria eta giza eskubideen arlo honetan, erabat departe, jokatu dutela eta jokatzen dutela. Interes politikoen eta politikoen, ez egun interesantza importante eta gurea egitekoagoa da. Esango nuke alderdikoiz jokatzen, interes alderdikoiz jokatzen dutela. Horren menpe eta menera. Baina badago esparru bat, eta niretzako hori da interesgarria, kontakizun horretan eragile importanteak direna baita ere, eta da nolabait arteei eta sorkuntzari lotua. Esango nuke kontakizunaren eraikuntzan, arte, sorkuntza eta nolabait kultur ekoizpenari lotutako eragile horiek edo eragiletza hori dela iaia territorio libre bakarra. Hor jasotzen da nolabait ñabardura eta konplexutasunerako aukera, humanitaterako hurbilpen bat, kontraesanetara, min eta pozetara, gorroto eta maitasunetara, gurutzaketa horietara guztietara. Bueno, orduan, kontakizuna gara, memoria gara, kontsentsuak eraiki eta deseraiki egiten ditugu, tensioz eta gatazkaz, eta artea, sorkuntza dira territorio librea. Kontakizun horretan, artearen bidez sortutako kontakizun horretan, aipamen berezia egin nahiko nioke literaturari. Eta literaturaren barruan sartuko nuke bai arte eszenikoetan egiten dena, bai ikusentzunezkoetan egiten dena. Ni ez naiz literatur analisian aditua, eta gainera hemen ezingo genuke egin euskal literaturak gatazkarekin izan duen harremanari buruzko azterketa zehatz bat. Baina ekarri nahiko nizueke idazleetako batzuk honen inguruan egindako adierazpen batzuk. Nola sentitu diren eurak gatazkaren testu inguruan, beraien jardun ustez libre hori egiterako garaian. Irakurri egingo dizkizuet. Ukaezina da etak armak laga zituenetik beste erabatera idazten dela. Lehenago zauria erabat zabalik zegoen eta idazleok ez genekien gaiari nola heldu. Aurreragoko bat eta ondorengo bat egonda, baina ez kalitate literarioan, baizik eta idazlearen lasaitasunean, presioa jaitsi eginda, Arkaitzkanok esana. Jakina presioa zegoela, baina bikoitza. Madrilena gauzak bere modura kontatzea nahi zuelako eta etarena, haren inguruarena, beren jardunaren kritikarik onartzen ez zutelako. Kirmen Uribe. Badakit gai zaila dela, baina ez presio sozialagatik, baizik eta oso errosakonak dituen gaia delako, eta diskurtso mediatikoa beste bide batzuetatik doalako. Literaturak sentsibilitate diferentek elkar topatzeko moduko lekua ehuntzen du. Elkarrizketarako gune bata, arteak soilik eman dezakena. Elkartzeko gune gisa konfidantza gehiago dut horretan politikan baino. Eider Rodríguez. Literatura ez da kontakizun ofiziala. Ikuspegiak eta dibertsitatea eskaintzeko dago. Garaitzeaz eta menperatzeaz hitz egitea ez da literaturaren eremua. Literatura aldertikoia egiteak beldurra eragiten dit. Iban Zaldua. Literatura gatazkari ñabardurak jartzen joango da, hausnartu eta asimilatzen dugunean. Egon lasai, esango du esateko daukana. Ramon Saizar Vitoria. Bueno, uste dut oso modu desberdinetan, baina ikusten dela idazle hauetako bakoitzak literatura oso
territorio libre horretan gauzatu nahi duela, naiz eta zailtasunak topatzen dituen, behin baino gehiagotan. Baina argi dago zein den ideia eta zein den alegina. Eta azpimarratuko nuke, hemen ahotsa eman diedan idazleek, herritar gisa, hiritar gisa, sentsibilitate politiko oso diferenteak adierazi izan dituztela. Beren jardun diskurtsibo zein praktiketan. Baina badaukate amankomuneko territorio librearen premia hori. Ikusentzunezkoak. Leno Josuke aipatu du eta guztiz bat nator, gaur egun kontakizunaren parte handiena ikusentzunezkoen arloan jokatzen dela. Eta zehazki telesaietan parte handi bat. Guk ere nolabait ekoitzi ditugu gureak. Goenkale daukagu horrez, tradizio historiko mintzat luze bat. Bai? Goenkalen etzegoen gatazkarik. Zan Euskal Herri bat gatazkarik gabekoa. Baina, ziur aski zen, momentu hartan zegoen aukera bakarra, nolabait, halako ekoizpen bat aurrera eramateko. Josuk lehen ondo esan duen bezala, ikusentzunezkoen ekoizpenak oso baldintzapen handiak izaten dituztelako, besteak beste diruagatik. Pasaden astean ikusi nuen Ondarraoaren lehen kapitulua. Ez dago gatazka esplizituki, baina badago, esan nahi dut. Paisaian adibidez, pentsatzen dut gainera Koldo Almandozek oso nahitara eginda, halako pintada batzuen aurretik pasatzen ziela pertsonaia batzuk. Posgaraiko itxuraketa bat da baita ere, ezta? Bueno, hor ere badago zerbait. Baina nolabait euskaraz egin den fikzioa gatazkaren gainetik edo albotik pasatu da. Benetan egin diren inkursio bakarrak humoretik egin dira. Eta bai Asemanita eta gazteleraz geneukake horren adibide. Bueno, nahitara etorri naiz ikusentzunezkoetara hain zuzen ere patriara iristeko. Bai? Bai, lehendabizi liburua eta orain telesaila, bai? Bi produktu eta bokazio bat. Autorearena batetik eta bestetik gero eta artikulatuago sumatzen dudan botere aparataje oso batena. Kontakizun bakar bat, memoria zilegi bakar bat ezartzea. Eta esango nuke memoria bakar hori, edo kontakizun bakar hori, bi ardatzetan edo eusten dela. Batetik, Espainiarra ezten nazionalismo guztia, eldarnio odolzaletzat jotzea. Hori, esango nuke dela heldulekuetako bat. Eta bestetik, nolabait, Europa mendebalde honetan azken urtentan biolentziaren gainean nagusitu den kontsentsuarekin bat egitea. Hau da, indarkeria txarra dela datorren tokitik datorrela dioen eslogan nire ustez hutsal xamar horri zoru absolutu bat jartzea. Naiz eta gero gatazkak, violentzia etengabe dauden eta bizitzen ditugun. Hau da, nolabait indarkeria tabu berri bat da. Bai? Edo behintzat, inon indarkeria motaren bat, indarkeria hitz absolutua oso gauza pixua da, baina horrere ñabardurak asko lira. Indarkeria inon edo moduren batean zilegi dela pentsatzea eta adieraztea. Esate baterako Kataluniako borroka moduarekin gertatu dena izango genuke horren adibidez, edo erresistentzia baketsuaren genealogia guztiarekin gaur egun zer gertatuko litzateken, ez? Da beste galderetako bat, zeri esaten zaion indarkeria bera, ez? Esate baterako oso deigarria da, duela 2 aste edo Bilbon eta Gasteizen eta zera ez,
etxeratzeko dei goiztiar hori zalata eta maskarak hor sortutako amorru adierazpen hoiei ja terrorismo esatea agintari gorenen aldetik. Bueno, ni behintzat asko kezkatzen nau indarkeriaren gainean tabu hori eraikitzeak. Uste dut ez gara matzala inora. Aldiz, nolabait, giza eskubideak askoz ere sakonago eta etuago izango ditugun, edo demokrazia bera izango ditugun etorkizun eta jendarte batean, uste dut biolentziaren gaia hitz egiteko, aztertzeko eta solasteko gauza gai importante bat dela. Nola egin ariketa hori? Ez daukat, pentsamendu feministaren ekarriak eta metodologiak honetan lagun gaitzaketela. Zergatik diot hau? Pentsamendu feministaren eta praktika feministaren oinarrian asko dagoelako norberaren bizipenetik, norberaren gorputzetik abiatzea edo zer pentsatzeko. Neri balio dit askotan eta balio dit biolentziarekiko harreman honetan, ez? Ni neu ohartzen naiz zenbateraino aldatu diren biolentziarekiko nik dudan harremana, bai pentsamentuan, bai jasangarritasunean eta bai praktiketan. Atzo eman zuten ETB-n Joiesen heriotzari buruzko urra handitan ura, eta esate baterako nire biografian hori da puntu importante bat, ez? Nire asengoa naiz, 15 urte nituen 16 egiteko zain nengoen 1986ko irailaren 11an, mundua aldatu nahi nuen, indarkeria asko oso zilegi iruditzen zitzaizkidan, umetan indarkeria praktikatzen nuen, indarkeria praktikatzen zuten nerekin, esan nahi dut, nire amak makina bat ipurdiko eman zizkidan, nik sekula nire alabarekin egin ez dudana, naiz eta nire amani baino askoz emakume lasai eta patxadatxoagoa den, ni askoz piperragoa naiz, baina zakit, nire gorputzean, nire emozionalitatean aldatu da. Zerbait, eragozten didana nire alabari ipurdiko bat ematea. Eta uste dut hori nahiko amankomuneko esperientzia dela, ez? Joiesen hau esate baterako, nire indarkeriarekiko harreman horretan murri bat da. Aipan ditzaket beste batzuk ere, batzuk gatazka esaten diogun honekin lotuak, beste batzuk, beste praktika violento batzuekin. Inkluso nire jasangarritasuna nola aldatu den, ez? Ordiziko tabernetan ipurdia ikutzen zidatenekiko esate baterako. Orduan, onargarri zitzaidan gaur egun ez nuke onartuko. Bueno, orduan, iruditzen zait, norberaren gorputzetik, violentziarekin daukagun harremana gure biografietan zer gertatu den ikustea, eta gero hori kolektiboki partekatzea, oso ariketa interesgarria izan daitekela. Eta ja bukatzeko, eta kontakizunaren gaiari errematea edo jartzeko, daukagun kontakizunaren sexu, genero, zera ez, labana ere aipatu nahiko nuke. Emakumen kontakizuna falta zaigu, bai? Edo hobeto esateko, ez da gizonezkoen edo emakumezkoen kontakizunen kontu bat. Baizik eta daukagun kontakizun patriarkala dela. Ze kontakizun horretan emakumeek ere parte hartu dute. Edo emakume batzuek ere parte hartu dute. Patriarkatuak behar baititu emakume batzuetan bere gurpila iraun arazteko. Kontakizun patriarkala da. Eta alde horretatik erabakitzen da, ikuspegi patriarkal horretatik, zer den eremu publikokoa eta zer den eremu pribatukoa. Zer den kontagarria eta zer ez den kontagarria. Zer den epikoa eta zer den heroikoa eta zer ez. Esate baterako, nolabait zera ez, heroizitateak
ekoizterakoan, gudariaren irudia nola sortzen den badakigu, eta zenbateraino den hori kontagarria eta zenbateraino kontatu den, ez? Zenbat pairamen ez ote daude lotuta sexu erasoekin, esate baterako. Lotsaizunez, hainbeste emakume gorde dituztenak, estigma bat sortzen duelako. Bueno, azkenean hortik erabaki da, zer den memoria, zer den zaintzekoa, zer den gordetzekoa eta zer den transmititzekoa. Uste dut horri ere buelta bat emateko garaia dela eta uste dut horrek ere bide berri batzuk irekiko lizkigukela. Zai. Besterik gabe, hitza emango diogu Nekoitz Esnaolari, Nekoitzek etxean jokatzen du, beraz, hemen asko ezagutuko duzue, baina kazetaria Berriako politika sailean ari da, gaur egun, ezta? Bai. Bai. Aurretik Euskaldunon egunkarian eta hitza proiektuan aritua, 25 urte luze daramatzazu euskal prentsan, eta azpitzean herrigintzan ere ibili zara, Uztarrilaren sorkuntzan edo koordinazioan edo hortan, bai, ez? Bai, eta kultur mailan eta bai. Eta kultur mailan, herri mailan ere sustatzaile eta eragile. Eta, bueno, ere luzo eta armagabetze zibilaren kontakizuna liburua, idatzi zenuk 2017 urtean. Pixkat jarraituta ez, egiaren ekoizleak gara, ez, eta kazetariok eta erabideok ere egiaren ekoizle eta gaina iturri askotan ere ez, memoria lanak egiterakoan, zurean. Eskerrik asko, zuri tortzagatik, Arantzaderi eta Azpetik Udalai, hitzaldi honta, mahai ingurunta gonbidatzagatik. Eta bai, interpretaziorako realitatea eta gertatu dana ondo irakurtzea eta ondo aztertzea komeni izaten da. Eta hitzaldi honetan saiatuko naiz Azpetiko armarrian lapiko bat dago eta horre sartzen zenbait datu. Ea, nola ateratzen den. Eskema izango da batetik, jorratuko dut batez ere etaren lehen hilketatik aurrerako epe hori, 60 urte pasakoa. Eta eskema izango da batetik, hemen gatazka politiko bat egon da eta dago. Giza eskubidean urraketak gertatu dira eta horren ondorioz, gatazka politikoaren ondorioz gertatu dira, autu politikoak egon direlako, batean da bestean. Egiletza konkretuak daude, baina beste jende asko lokatzetan sartuta izan da, eta horre edozein akusazio egitean eta garaiko testuinguruak oso kontuan hartu behar ziren, eta bestetik herritarron erantzuna ez da beti berdina izan, hilketa baten aurrean edo bestean. Eta aurrera biderako memoriaren lanketa eta biktimekiko errespetua batetik, eta bestetik kultura politiko egokiago baten beharra. Hori izango da nire eskema. Gatazka politikoa. Euskal Herrian gatazka politikoa dago mendeetan, Espainiako eta Frantziako estatuekin, eta hori traduzitu izlatu izan da ez beti indarkerian, baina indarkerian ere bai. Horri izan dira gerrak, konkistak, diktadurak, torturak, gerra zikina. Eta baita ere, indarkeria politikoa edo terrorismoa, baiketak, eta horrez gain kale borroka. Gusten da panorama zein denez, giza eskubide urraketa pila bat, baina alde anitzetakoak izan dira. Ikuspegi humano eta demokratiko batetik, drama bat da gertatu dena, baina politikaren pisua hor garrantzitsua da eta hori aztertzea komeni da. Ez noa biktimak parekatzera, ekiparatzera, ez da hilketak justifikatzera ere, baizik da gertatuena kontuan hartzera eta kontatzera, azken batean erantzukizuna denek dugulako batzuk gehiago, zuzenagoa, zatzagoa eta beste batzuk gutxiago edo beste erabatekoa. Baina
erantzukizuna, non uste, partekatua dela. Eta, esan dut, etak lehendabiziko hilketa 78an egin zuen, eta jarraitu zuen 2010 arte, Frantzian hil zuen azkeneko polizia. Eta kontuan hartu, garai horretan, hasiera garai horretan, Espainiako estatuan eta Euskal Herrian gatazka honekin lotuta, indarkeriaren kultura oso errotua zegoela, eta kontua hartzen bakarrik eta zegoela, edo Batallón Basko Espainol, edo gero GAL, sekulako talde armatu pila zeuden, eta legun liburu bat berriro begiratzen, eta 30 piko talde armatu zeuden Espainiako estatuan. Espainiakoak, Katalunian, Galizian, Euskal Herrian, estatu terrorismoa, sekulako pila zeuden. Baina, nagusienak eta GAL, Batallón Basko Espainol, horiek izan dira, eta pixkat horiek jorratuko ditut. Gatazka politikoan ondorioz gertatu dira, urraketa horiek, eta azken batean eraki politikoen ondorioz egin dira hilketak, baiketak, torturak, represioa, gerra zikina, eraki politikoen ondorioz gertatu dira. Beldurra eragin da, psikologikoki erazana izan da, arrisku fisikoa, helmuga edo helburu ez zien horiek bazute jakina bestek ere bai. Guztia helburu eta estrategia politikoen ondorioz gertatu izan da. Eta antolatutako taldeak ziren. Ez ziren 4 lagun juntatu eta barruak agintzen zielako talde armatu, jardun armatura zehatu, joan eta egin atentatu, ez. Antolatutakoak ziren, eta norbait antolatzen dena egitura batean, helburu batzu ditu, eta estrategia bat dauka. Eta hori gertatu izan da Euskal Herrian, gatazka honetan. Etak 774 hilketa egin zituela aitortu zuen, bere azkeneko eztabaidaren ondorio txostenean, duela 2 urte, esan zuen hori. Espainiako gobernuak eta etaren biktima elkarte batzuek 853 egotzi zindizkiote. Espainiako estatuaren gerra zikinaren, estatu terrorismoaren ondorioz, Euskal Memoriaren arabera, 79-tik 2010-era 85 hildako izan ziren. Horietatik militante politikoak 35 da, militante politiko ez zirenak 50. Eta politiko militarrak ere, eta militarrak bere helburua zituen, eta bigarren hildakoan Melitor Manzanaz izan zen, 78an, eta torturatzailetzat jo izan zuten. 8. Carrero Blanco, erregimenaren ikur bat, eta Francoren oinordekoa. 11. Azpeitian, hemendik 300 metrora, Gregorio Posadako arrazibila, eta etaren hitzak izan ziren aldarrikatzerakoan Euskal militante abertzale eta langileen kontra erakusten zuen fanatismoagatik eta bortizkeriagatik nabartzen zelako hil zuelako. Eta abar. Egia da, eta hildako denak ez zirela izan gatazka politikoarekin lotutakoak. Eta ulertzen ere zailak izan ziren, hilketa asko, besteak beste, Azpeitian 2008an gertatu zena. Inaxu Uriarena. Eta zenbait hilketek Ezker Abertzaleen bertan krisia eragin zuen eta 2008koak krisia sakondu zuen. Beraz, eta militarrak bere arrazoiak erabili izan ditu eta babes sozial eta politikoa izan zuen. Gero eta gutxiago, baina izan zuen. Eta Ezker Abertzale ofizialak sekulatzuen gaitzetzi etaren hilketa bat. HB bai gaitzetzi zuela Enrique Casasen hilketa, 84an, baina komando autonomo antikapitalistek hiltzuten. Eta sortuk berak 2011an otsailean estatutuak aurkeztu zituenean, ez zuen etaren indarkeria kondenatu. Kondenatu zuen ekintza terrorista oro, baina etorkizuna begirakoa. Eta garaia hura
kontuan hartu behar da, ze 2011ko otsailean aurkeztu zituen, 2010ean urtebete lehenago justu aldatu zuen, zutik Euskal Herria adierazpena plazaratuta Ezker Abertzaleak estrategia politikoa. Estrategia politiko-militarretik soilik bide politiko eta demokratikoetarako jauzia egin zuen. Zer egin zuen? Etikagatik bakarrik, hori erlatibizatu daiteke, baina autu politiko baten ondorioz, estrategia politiko aldatu zuen. Egia da, evoluzio baten ondorio izan zela, 82an ja esaten zen, batalla militarrak galtzeak ezin zezakela eraman Ezker Abertzalea batalla politikoa galtzera. Gero 98an Lizarra Garazin jauzi bat egin zuen, bide politikoetarako. Sakondu zuen 2004an Anoetako proposamenarekin eta 2007tik aurrera erritmo biziagoan. Suitzan 2005-2006 prozesua haustean. Eta denok dakigu, gero zer gertatu zen, barne eztabaida bat, eta 2010ko otsailean zutik Euskal Herria. Eta politiko-militarrak ere, hainbat lagun hil zituen, 29 okerraz banago, 74 eta 83 artean. Eta 77an Javier de Ibarra enpresarioa hil zuen, Espainiako frankismoaren ondorengo, garai hortan Espainiako lehen hauteskunde baino hilabete batzu lehenago, eta Mario Onaindiak, Testamento Basko liburuan esan zuen, eta politiko-militarrak hil zuela Javier de Ibarra, Bilbo aldeko Bizkaiko burgesiaren pintzalari goren bat zelako, eta garai hartan, ez zelako nahi, 38ko garai hartan bezala, burgesia hori Espainiako eskuinarekin, horrek ez ezan egin Espainiako eskuinarekin bat. Bere helburu politikoa zituen eta politiko-militarrak, beste atentatuetan bezala. Zentzua aurkitu edo ez, baina bere autu politiko baten ondorioz egin zituen hilketa horiek. Eta Galek ere bai, beste kasu izanguratsua da. Estatu indarkeri bat izan zen, estatuaren diruarekin da baliabideekin sortu zuten talde hori. PSOEren gobernua izan zen horren atzean. Eraki politikoa zen. Eta helburua garbi zegoen. Ipar Euskal Herrian, iheslarien artean bildurra sortzea eta haien laguntzaileen artean ere bai, logistikan eragiteko, oso importantea da logistika, holako borroketan, holako jarduratan. Eta islari horiek Euskal Herritik urrundu zitezen Oksitaniara, Frantziara. Horrek eragiten du logistika. Jesus, lehen aipatua dokumentalak eta barra. Eta esaten da, Jesus Egirunek esaten du dokumental batean, erakunde txapuzero bat zela gal. Baina, galen atentatuek ez ziguten min egiten. Bost populi izan erren, PSOE horren atzean zegoela, EAJak PSrekin Eusko Jaurlaritzan gobernu koalizio egiteko errepare hori gitzuan izan. 87an hasi zen gobernatzen, 88 arte. Juan Mari Bandres Euskadiko Ezkerrako diputatuak esan zuen kongresuan garai haietan oso bakarrik sentitzen zela galena salatzen. Eta alderdi guztiek beste aldera begiratzen zutela, gauzak nola diren. 83an haren nabarmenago zegoenean, zein zegoen galen atzean, Euskadiko Ezkerrak PSrekin bat egin zuen, autopolitikoa. Eta egitean oso importantea da testuingurua kontuan hartzea. Ondala gutxi, Elele Lizarraldek berrian esan du kazetaria da. ETBren sorreran, ez ziotela utzi Euskal Herrian euskarazako bat elkarrezketatzen korrika zela eta. Ez zen irizpide periodistiko bat. Garai hartan, AEK gatazka bat zegoen, eta zenbait sektoretatik AEK etarekin lotzen zen. Egunkariaren kasua, 80an sortu zen. Bazen Jaurlaritzaren proiektu bat, egunero, eta Euskalgintzaren egunkaria, garai hartan, EAJtik, Jaurlaritzatik, izan zen, zaingo sailburuak izan zuen, zerga iraultzaren kontrako operazio batean, ondoren esan zuen, zarrek eta beste egunkariak eta antzekotasun handia zutela. Kontestua kontatu behar da, noiz esan ziren horiek. Hau da, 88an, Jurrianeko ituna egin zen, violentoak, demokratak, eskema hori. Gero, 88an kontuan hartu, Aznar iritsi zen Moncloara, EAJarekin
ituna, baina euskal politika oso konbultsoa zen garai hartan, 85ean Grori ordainu ziltzuten, Aznarren kontrako atentatua, 86ean Fernando Mujika Ortega Lara baitu, 87ean Miguel Ángel Blancos hil a por ellos. A por ellos abertzaletasunen kontra eta bereziki ezker abertzalearen kontra. Baina oro Euskal Herriaren kontra, ze azkenean nun bukatu zuen egunkaria ixtera jo. Eta egunkarian heriotza gertu izan zuen bakarren batek eta torturak izan ziren. Da Guerra Zibilak, Maior Orejak beti izaten du, etak egia esaten zuela, eta Guerra Zibilare orain egia batzuk plazaratzen da, orain liburu ikusiko zenuten, el desafio eta batzuok, agian, dokumentala nola egin dute serie bat, eta baino liburu baten oinarritzen da hori, historia de un desafio, eta han Guerra Zibilak aitortzen du, Aznarrek garai horretan plan ambiziozu bat egiteko agindu ziela poliziei, beste Guerra Zibilari, eta 3 ardatzetan oinarrituta. Efikazia polizia judiziala, adostasun politiko-soziala eta nazioarteko lankidetza. Eta esaten du Guerra Zibilak. Eta ezker abertzalearen impunitatearen hasiera, 87ean gertatu zen HB-ren mahai nazionalaren atxilotzarekin da, kartzelaretzarekin. Goratu gero, egin itxi zuten, dena eta da konzeptua, eta bar, egin apunta eta dispara. Todos los días explota una pequeña bomba de Amosal, elegin. Jaurlaritzatik eta EAJtik izan dakoa. Hortik eratorri ziren heriotza batzuk, 1888tik, eta Gaizka Aranguren izaten du bere eta horren beste bidaien ondorez, azkenean akitu intzela eta bihotza eman zion. Arkaitz Bellon. Arkaitz Bellon kale autuz bat erretzatik zigortu zuten, eta 12 urte pasa kartzelan zeramatzala Puerto Santa Marian, zigan hiltzen, ohean hiltzen, bakarrik hiltzen, urrun hiltzen, hartatu gabe. Bestaldera ere bai. Eta artean bazegoela, kazetari eta edabideen kontrako akusazioak, pintaketa, kartelak, eta egin ziren, kasek esaten zuen, terrorismo de bolígrafo, jarrai kartela jartzen zituen. Eta berak, zueteanean zela, Lizarra Garazin, oso akusazio gorra egin zituen edabide eta kazetarien kontra. Eta zueteanean ondoren, 2001ean, Jose Luis López de la Calle El Mundoko zutabagile hil zuen. Eta 2000ean Santiago Lega Diarazkoko direktiboa. 2008an ITB-ren kontrako bomba auto bat lehartu zuen. Ezan nahi duana, giro bat sortzen da, eta horrek gero ondorio batzuk ere baditu. Eta norberak erabatea bestera justifikatzen ditu. Eta herritarron erantzuna ez da beti berdina izan. Oztasuna, indiferentzia, diferentzia, babesik eza izan da, pasibitatea. Edo, norbean ikuspegi politikoaren arabera, zilegi jo edo ez jo. Etikoak izango bagina, 78tik, izan dut 78an hasi duela errelatu hau, 78tik gertatutako hilketa guztien inguruan berdin reakzionatuko nuke, ez dugu reakzionatu. Onaino iritsi gara, atzo zantzuen joan zen dokumental batean ordiziko batek. Onaino iritsi gara, norberak ikusi izan du. Hau da, 78an gertatu zen lehenengo hilketa etarena, adibidez, 73an ez genuen, ez zen, nik hor txikian zen, ez zen, esan, Carrero Blanco intzenean, onaino iritsi naiz, fuera. Ez du gehiago legitimatuko, edo babestuko, edo ondo ikusiko, etaren indarkeria. 75ean ere ez, Franco hiltzean, ero 78an, Espainiako konstituzio egitean, 79an estatutua egitean. 82an, PSOE iritsi zenean, ez pixkete, ezkerreko indar bat. Batzuk 86an Joiosekin, bestik 87an hiperkorrekin, bakoitzak ikusi zen duenean. Eta modu biziagoan aitortu behar da, Lizarra Garaziren ondoren eta 2001eko New Yorkeko atentatuen ondoren. Paradigma berri bat sortu zen, eta horre aldaketa bat eman zen Euskal Herrian. Irlandako ere konponbidean zegoen, munduko beste gatazka armatu batzuk ere bai, baina bitartean, Jesus Eguiguren aipatu du lehenago,
Eta beak hemen duela 6 urte San Agustin kulturgunean hitzaldi elkarrizketa izan zen, eta adibide bat jarri zuen. 81 Errenterian, eta berak lagundu zion haren amari Auzitegi Nazionalera deklaratzera. Trenean jontziren, bakarrik. Buelta, trenean, bakarrik. Handik, ondala 8 urte, Gajate horren alarguna jontzitzaion egigureni, eta honek galdetu, zer mu familia eta hori. Eta Gajatearen aita suizidatu egin zela, hilketaren ondoren. Ama etxean gero hilda aurkitu zutela, butano gaza arnaztuta, eta bikoteki Gajate eta alargun horren seme alabek etxetik ospa zutela hilketaren ondoren. Eta empatia garai hartan, instituzioena, babesa, herritarrena, zero. Azpeitia mertan, posada ziltzutenean, postasuna, posa. Izaro tabernan 79an hirugarra zibil zituztenean, egia da, gero hil eta egunean manifestazioa zegoen amnistiaren aldekoa, eta udalak hori bertan bera usteko eskatu zuen, baina besterik ez. Egia da beste urraketa batzuetan, mobilizazio handia gondela. Giberten baiketan, Pasaiako Sarrazkian, Angel Otageren kasuan, Egunkariaren kasuan ere bai, eta zer esanik ez Uriaren kasuan. Norbeak gure testuinguru soziala, familiarra, politikoa izan dugu, eta era bateko besteko ikuspegiak izan ditugu. Eta orain, begiratzen dugu zer egiten genuen duela 10 urte, 20 urte, eta ez dugu berdin ikusiko. Ezin dugu aldatu, egin duguna. Eta bukatzeko memoriaren lanketa, zemanoa? Bai. Batetik, kontuan hartu behar da, indarkeriare biktima izan diren errespetua. Eta euskal pertsona ongitorriak aipatzen dira, eta motxean, eskematikoki, biktimazazioa esaten da, egiten dela. Batetik, preso hori edanak ez dira etarekin lotutakoak, etako militanteak. Hori batetik. Bestetik, ez dituzte omenaldiak direnik, baizik eta harrerak. Tokatu izan zait, Azpeitian, edo bestela nire lanean batzuetan egotea. Eta ez da eta goratzen, ez da haren ibilbidea goratzen, ez dago eta haren ikurri, eta bar. Egia da batzuetan, ni ustez jokabide egokiak izan direla, bengalak. Biktima batzuek beti kritikatzen dute, COVID-ek eta beti kritikatzen dute. Beste batzuek, beste biktima klase bat ere bada, ni ustez jarrera ere ikitzaileagoa dutena, eta horiek esaten dute, harrera horiek mingarri direla behintzat. Ni ustez hori kontuan hartu behar da. Eta hartzen da, harrera guztiak ez dira publikoak, eta ez, izan dira itxiak. Preso hori horren, egoera kontuan hartuta, agian beste auzibiderik badutelako, edo ez dutelako politikoki egok ikusten, o gorputzak ez delako eskatzen. Beraz, elkarbizitza lantzeko, hori dana kontuan hartu behar da, eta biktimekiko errespetua izan da. Baina beste biktima batzuek astero mina sentitzen dute. Kadizera doaz, Parisera doaz, presoak bisitatzera. Eta hori ere kontuan hartu behar da. Eta hori ere erauzi daiteke, kolpetik. Euskal presoak Euskal Herriatuta. Baina kontuan hartu, preso batzuen engurazoak izin dutela bisitatu, bere semea gala, adinagatik. 30 piko urtean, kartzelan daudelako. Eta Rafael bera ere min egiten ari da. Dokumental horietan eta gal justifikatzen ari da. Eta bera galengatik auzipetuta egontzen. Eta bestetik, errora jotzea ere txarra ez da. Hau da, 89an hasi zen ofizialki urrunketa. Bai, urrunketa. Eta portura joanen behar da. Eta, presoak askatzeak, poso ematen die zenidi eta lagunei. Eta jende asko ez du preso hori urtetan ikusi. Orduan normala da,
zeratzea, poza hartzea. Preso horiek Euskal Herrian baleude, eta oso gertu, Frantziaren kasuan bezala, agian harrera horiek ez leak egingo. Situazioa beste bat litzateke. Eta azkena, kultura politikoaren lanketa. Honelako plazak behar dira, eta zeinek egingo du bakea, memoria aukia Euskal Herritarrok. Alberto Espetorozki, harremanetarako nazioarteko taldeko kidea izan zen, Armagabetzak garaian eta bukara hortan, eta esan zuen, Euskal gizartearen burujabetza ekintza bat izan zela Armagabetza. Nork egingo du, gu egingo dugu. Eta hortarako kultura politiko egoki bat behar da, eta azkeneko 10 segundu, Luzo liburu aipatu bezu, eta hori egitean, iparraldeko eragile batzuekin egon nintzen, Michel Berekor-Egoinek esaten du urratsa elkarrekin egin behar da, naiz da helburutan ados ez egon hasi iran, eta gardentasuna eta errespetuarekin, eta Etxeberri izaten zuen, hitzak ere armagabetu behar dira, eta etsaiaren deshumanizazio handi bat dago, oraindik ere batez ere Espainiako estatuan. Hoiza da pixkat nire azaldu nahi duena. Eskerrik asko. Bueno, mila esker Idurre eta Enekoitz. Ordu batak eta 11 dira, badakitatzu bebai berandu ibili zintziela. Eta gaur bai. Bueno, 10 minututxoko solasaldirako galderak, hausnarketak, beste kontakizun batzuk ere. Komentazio txiki bat egin nahi nuke Enekoitzek esan duena nagira. Entzutzen da. Enekoitzek esan duena nagira eta Euskal gizartian noa behira gozen hausnarketa hori enduanean uste ekuazio hortan gauza oso garrantzitsu bat falta dela eta da bildurra. Zer? Bildurra. Gure gizartiak izan doan bildurra. Ni neuk oso gaztetan izan deten beldurra hitz-eitzeko, kondenatzeko, nire ideiak defendatzeko, nik hori bizi izan dut, eta uste oso garrantzitsu izan dela, eta ez dela komentatu. Horixe izan dela. Ados dago horretan, ados dago. Eta gero, biktimen edo delitua egin dutenen berdintasun ezare. Lehen, bera aipatu dut eta Lizarra Garazira aipatu dut. Lizarra Garazi, 1998ko irailaren 12an sinatu zuten. Egunkarearen azala hau izan zen. 12an bertan, Eta 13an Lizarra Garaziren azatorren. Hemen argazki honetan agertzen dira Bera eta Barrinogo. Kartzelan, ariketa fizikoa egiten Karabantxalen. Galengatik 10 urteko kartzela zigorra. Handik 3 hilabetera libre atera ziren indultu partzialarekin. Peperen gobernuak eman da. Berdintasun eza ere egon da. Delitua egin dutenen artean eta biktimen artean ere bai. Galen biktima ez dute estatuaren kalte ordainik jaso, konstituzionalak balio gabetu izan ditu. Orduan, ados beldurra onda. Eta jo hiesen atzo ikusi genuen. Berak posesio bat hartu zuen eta hil egin zuten. Eta berdintasun ezare egon da. Nik beldurrarekin... Hola, zuten da edo hori erabili gabe. Ez, beldurrarekin lotutan ikusten egia oso elementu importantea dela, eta esango nuke gainera oso komplexua, eta berriro nire biografiara jongo naiz, nik beldurra sentitu den momentu batzutan gauza batzuk esateko, edo, behintzat gutxienez idazleiek aipatzen duten presio soziala behintzat bai, edo badakizu ez, kokapen batzuk hartuta,
tamaina handiagoko edo txikiagoko gaitzespen batzuk etorriko zaizkizula. Nire kasuan ala ere, eta zure beldurra konpartitu dut momentu batzuetan, baina niretzako beldurraren bizipena eta benetan gorputzean sartzen zitzaidana zan makrooperazioen garaian, indiskriminazioagatik. Esan nahi dut, nik banekien ez neukala inolako zerikusirik horrekin guztiarekin, baina posible ikusten nuen ni hor atxilotua izatea momentu jakin bat. Osea, nire beldurraren bizipen errotuena hori da. Eta badakit nire inguruko askok ere konpartitzen zutela eta gainera batzuk atxilotuak eta auzipetuak izan ziala eta ez egunkaria auzian bakarrik. Eta horregatik niretzako da mataza oso konplexua. Ze ertz askotatik sentitu dut presioa, beldurra... Euskadi gertatu lanan beste bertzio bat eman nahi noanean. Hori adierazi nahi. Egoera askotan zentu bildurra batutan fizikoa eta bestetan ez bildurro. Baina bai beti lupa azpilan zozen impresioa zuri epaiten ari dela Bai. Esan edetena da, azkenean gauza askok lotzen gaituztela. Askotan irudikatu degunak oso toki desberdinetan gaudela, nik uste dut hizketan hasten garenean, hartzen gehala, oso amankomuneko gauza asko ditugula, ez. Esan dezula kontakizunean zapalkuntza, eskubideen zapalkuntza guztia, violentzia guztiak egon behar dutela eta hor baita ere emakumeekin egiten den violentzia. Nik ez dakit hori hartu duten o barrenean duten emakumeen hori ere egon behar duela hor ez dakit nun. Ez dakit nola ikusten duzu hori, nola lortu laiteke edo... Nahi duzu kontakizun ofizial horretan edo nagusitzen den edo... Bai. Nik uste dut, gainera, esan nahi dut, hontan kontakizun, hau da, bi muturretara joz edo ikuspegi binari hori erabilita, bi muturretatik egiten den kontakizunean falta dela eta bietan dagola gabezia hori eta tematze hori, eta gainera mundu guztian gertatzen den gauza bat dela. Nik uste hor lan handia dagola egiten hasi da, nik uste dute bide batzuk egiten hasi direla horretan, bide interesgarriak, baina luze joko du eta luze jo behar du. Esan nahi dut, ondo egiteko, pixkat leno Jo Mirenak esaten zuenaren hildotik, ez? Gauzak ez dira berehalakoak izango. Baina behintzat abiatzea eta kontakizuna, eta niretzako pentsagai importantea da baita ere, gatazkak hartu duen, edo indarkeria bera nola erabili den, zenbateraino dagoen lotuta logika patriarkalekin. Hori ere uste dut pentsakizun garrantzitsu bat dela, ez? Logika militar guztia, boterea ulertzeko modu guztia. Horregatik beste ahots horiek ekartzeak, eta ez bakarrik etaren ingurukoan, gerra zibilera bagoaz ere, nik uste dut hor badagoela asko egiteko, esate baterako Hurbiletik ezagutzen dut, beste azpeitiar batek, gaina gure lagun eta garaikide batek, Amagoia Gurrutxaga egiten ari den lana, eta ezagutzen dut esate baterako Zarautzen eta Getarian jaso duen memoria puska horretan,
ze eskutuan eta ze azpian agertu zaizkion emakumeek jasandakoak, orain arte esan ezinak zirenak, naiz eta errepresio bortitz horren ondorio izan, aitortzeak berak estigma bat ezartzen ziolako emakumeari, eta ez besteena, baizik eta bereena ere ez. Orduan uste dut hor gauza asko daudela oraindik ikusteko eta egiteko. Nik bakarrik eskertu nahi nizuen, hori oso gustora entzuten egon naiz, ez? Hausnarketa oso simple bat nahiko nuke egin, ez? Indarkeria sari garenean, nik uste badala garaia egindan moduan hemen ere, konplexutasunerantz edo kris asko eta asko daudela. Eta gero posizio oso desberdinak ere. Ez da gauza berbera, tortura bere eskuz egiten duena, dakiena, lagatzen duena. Ez da gauza berbera, pistola bat eskuan edukita hil duena, berari lagundu ziona, urrundik ikusi zuena. Ez da gauza berbera posizio sozial jakin batean da egunerokotasunean jarduten zuena edo boterean zegoena. Ez da gauza berbera 80, 2000, 2010. Eta askotan eztabaida politiko azkar horietakoak eta batzuetan ere artearen zati batek eta oso arin egiten ditu gauzak eta bizitza ez da horrela. Eta hori ez dut esaten erantzukizunak disolbatzeko, baizik eta gauzak bere pisuan egiteko. Eta fede honez egin ezkero, bakoitzari berea, konplexutasunean. Eta hor aterako lirateke hainbat eta hainbat buelta. Inkluso gure biografiatan ere txertatuta dagona. Hori beste lekutan gertatu den moduan, beste herrialdetan gertatu den moduan. Makrobiolentzia dagoenean izpi asko ditu, eta ez da hain simplea. Eta nik uste gauza horiek aztertu, txertatu, ikasi nahi baldin baitu, konplexutasunean ere sartzeko egon behar gara. Eta hor ados nago, zentsurak batzutan nahi dula edo nahi gaitula eduki hitz handitan. Eta hitz handi atzean dago, erronka, ez? Ni kultura politikoa aipatu dena. Bai. Eta gaur egun ez dut uste klase politikoa Hego Euskal Herrian eta EAEan, adibidez, nahiko prestatuta dagoenik, Eta kezkatzen hau espetxe politika gaur egun. Lehen esan dut, biktimekiko errespetua eta memoriatari eta zutabe bat aurrera begirako. Eta gaur egiten dena uste dela garrantzitsuena eta etorkizunarako begira bat izatea. Eta espetxe politikan, espetxe eskumena Jaurlaritzak martxoan jasoko du. Eta ez dut uste hor gizarteratze plan bat aurrera eraman nahiko da, ez dut uste Euskal Herrian adostasun badagoenik, alde hortan. Gizarteratza era batea nahi dute batzuek eta beste batzuek beste era batera. Eusko Jaurlaritzak hitzeman programa 2014an aurkeztu zuen eta han esaten du preso bakoitzak gizarteratzerako iraganerekiko gutun kritiko bat egin behar duela. Hori era batera ulertuko dute batzuk eta besteak ez dago adostasun bat. Eta ez dago bermerik ere gutun hori eginda ere emaitzak etorreko direnik. Gaur egun presoen ehuneko 70 pasa lehenengo graduan daukate eta gehienak Euskal Herritik urrun daude. Orduan esan nahi dut, batetik beraien arteko elkarrizketa bat balego eta gaur egun ez dut uste oso normalizatua dagoenik. Eta bestetik, aurrera biderako adostasunak baleude, presoentzat berme bat litzateke. Azkenean, berak pausoa eman ezkero, Euskal gizarteak lagunduko liokela bide horretan. Eta bestetik, preso posibilismoa. Preso bat Euskal Herriko kartzelatan baldin badago, edo gertu, irtera baimenak baldin baditu, gizarteratzen joateko pausoak emango ditu, baina Huelvan baldin bado zer egiten du bi egunetan preso horrek.
Orduan, oraindik ere hainbat gauza falta dira alor horretan, eta adostasun bat ez baldin badago gizarteratze politiken inguruan, euskal presoak euskal herriratzen inguruan ekintza plan bat, iruditzen zait, oraindik ere konfrontazioa eta xestraketa izango ditugula alor horretan, eta frustrazioak. Kultura politiko bat askoz ere landuagoa beharko litzateke paraje hauetan. Bueno, egia esan, ni momentu honetan bakarrik oso eskertua nago, danoi, egindako ekarpenengatik, eta egia esan baita ere, gaurkoan, pizkat igual konplexua ikusten genuen hasiera baten prestatzeakoan Jabirekin, ez? Nola lortu lau islarien arteko elkarrizketa bat, eta ez, gero hemen ere sustatu, eta gure onartu behar dut, azkena asmoa zen, orain beste berriz ere esatea Jon eta Jo zuri honea etortzeko eta zuen laurara arteko beste elkarrizketa hori egitea, baina nik uste dut jada egin duzuela. Ez? Iruditu zait oso presente egon dela bai zuen ekarpena zuen hitzetan, ez? Eta orain zuen honekin. Orduan pixkat nire aldetik igual bukaera ematen jongo nintzateke itxiera egiten, baina bai itxiera egiterakoan bai baliatuko nahi nuke, bueno, ideia horri helduta, ez? Zuetako laurotatik nahi baldin baduzue zeo zer nabarmendu edo bestengandik entzundako horretatik topagune bat aurkitu duzuelako edo bide gurutzeren bat, ez? Orain pixkat aipatu duzuen zeo zer gelditu baldin bazaizue, 2 minututan aukera hori eman nahiko nizueke, bai Josu Jon, Nekoitz eta Idurreri. Eta ja horrekin itxiko genuke gaurkoa. Ez, niretzako, geratzen naiz, nik uste ideia batean bat gatozela, ez? Eta da kontakizun bakarraren arriskuan, ez? Eta beste islarietatik nik hori jaso dut, eta nik hor ikusten dut momentu honetan eta aurrera begira, eta ez gainera gurean bakarrik, lehenago esaten du, ni momentu honetan asko arduratzen nau indarkeriari buruzko egiazko gogoetarik ez egoteak, Josuk aipatzen zuen zentsura, autozentsura, logika horiek gero eta indartsuago ikusten ditut, eta iruditzen ze gainera, ni esaten ari naizen hau esatea bera batzutan ulertzen dela indarkeriaren aldarrikapen bat egitea bezala, ez? Esan nahi hortaraino iritsita gaudela. Eta honi buruz, zintzo pentsatzea, eta bide horiek entxeatzea, pixka bat iruditzen zait, nolabait, jendarte eraldaketarako helburu jarrita, jendarte demokratikoago bat eta denok ere erabakimena burujabetza eta gure botere esparruak berdinduago eta partekatuago geneuzkakeena, egin beharreko oso ariketa importante bat. Eta benetan, kezkatzen hau, hontaz hitz egiteko, benetan hitz egiteko eremu faltak askotan eta rekorrido falta horrek. Indarkeria denak kontuan hartu, eta indarkeriaren kultura egon dela aitortu, erantzukizun maila desberdinarekin. Bigarrenik, memoria izan, eta biktimekiko errespetua izan, kultura politikoaren lanketa, eta etorkizunean bidea da, eta ez horrenbeste iraganean. Nik uste dut, bai, zuten da, nahiko gauza atera direla eta jarraitu beharko genukela edo jarraitu beharko lukete edo jarraiko beharko luke gure gizarteak horren inguruan
gogoetak egiten eta eztabaidatzen. Eta pixko bat igual aldenduz neurri batean oain ditugun argudioetatik edo euskarrietatik. Eta logikara eta ez dakit, oinarrizko gauzetara jun. Esateako oain buruatu zait, pixko bat aipatu duzunean presoen urruntasuna edo presoek egin behar duten teoriaz autokritika. Ezke, aluzinatu egiten dut, zeren ematen du dela, inkisizio garaiteko autodefe, nun konbertsuek eta horrela aitorte behar zuten, gaizki egin zuten eta tala. Eta aldi berean, ez dugu kontutan hartzen, edo gizarteak ez du kontutan hartzen, kartzela baldin bada gizarteratzeko ze porrota egin duen gizarteak kartzela hoiekin. Zeren kartzelak edo kartzela sistemak ez bada gauza 20 urtetan preso horrek autokritika egiteko, ulertzen, eta ez bada gauza bergizarteratzeko persona hori, eta mantendu nahi du azken egun arte hor urrundua, bakartean, eta politika mendekatzaile batekin porrot egin du. Eta horren inguruan ere bai, egin beharko genuke edo gizartak egin beharko luke gogoeta. Zan nahi dut, pixko bat igual atera behar ditugu, gure gogoetak gauden, lubaki edo ataka hoietatik, beste gogoeta, ez dakit, oinarrizko gogoeta egiteko. Ez dakit. Nik zer esan, nik posik egon naiz, oso ikuspegi desberdinetatik eta aritu garelako, ez? Historia, zuzenbidea, kazetaritza, antropologia, feminismoa, hor badaude, nik ere agian puntu haman komun bat aterako nuke, giza eskubideen estandarrak lagundu, edo estandarrek lagundu behar baldin badute, orduan serio hartu eta gauza guztietara eraman behar ditugu. Orduan hori faltan geneukan, diktadura garaitik eta etzen ariketa hori egin, estatu erakundeekiko, gero etaren kontu guztia etorri da, eta hor foko guztia jarri egin da, eta jarri behar den tokitan, da aldi berean jarri behar da, gainerako guztietan ere. Gero handik, oinarriak ateratzen ditugu, indarkeriak zailkatzeko, eta eztabaida zintzoak egiteko, ez? Nik uste hor, justiziaren zentzua eramaten gaitu, ikusten dugunean, gutxi gora bera, estandar antzekoak erabiltzen direla urraketa guztien aurrien, ez? Eta egun gara mendetan eta mendetan bakoitza bere urraketekin, ez? Eta orduan, bueno, nolabait etika berri bat edo itun sozial berri bat sortzeko orduan, hurbildu behar gara eta politika berri bat sortu beharra dago, zuk aipatzen zenuen, eta kultura politiko desberdin bat behar dela, klaro, behar dela, eta kazetaritza desberdin bat, eta horrek ez du esan nahi dana egiteko dagonik, esan nahi dut hori gizarte prozesu bat da, ez? Orduan, agian aukera probetxatu beharko genduke, ez? Eta hori bai, askatasunez, ez klitxepean, klitxeak ez dira bat etortzen errealitatearekin, ez? Bueno. Oso ondo, mila esker danoi, orainak aguantatzeagatik, etortzeagatik gaur goizi. Bai? Bueno, azpitik udaletxin aldetik ezkerrak eman, jardunaldi hauek posiblin dituzuen danoi. Egile esan da neure jardunaldi hauetan estrena biten naiz, baina egile da gai hau oso garrantzitsu izatez gain, personalki reto bada niretzako. Eta, bueno, pixkat emozioa egiten naiz kontu hauekin, esan behar da atzo lehen jardunaldia izan gendula, alderdi politiko ezberdinetako ordezkariekin, nire ustez oso emankorra izan zen, interesanti,
ez dauk ez ikusik, bertan ikusi genuen talantik eta gero, bueno, komunikabideetan edo azaldu nahi dien kritxekin ez. Usteet, orokorrien askoz gertuago dela pertsonak kanpotik azaldu nahi izaten da baino. Ezkerrak eman nahi dizkiot, bereziki Arantzadi Zientzia Elkartiei, eta frente dauketan Javi Buzesi, ez beha ibitzen dalako buruelari, jarduera guztiok antolatzen. Nola ez baita egoera zaila hauetan, etorri zaten islari guztiei, zuei ere bai. Eta, bueno, streaming bidez jarraitzen nahi dien herritarra ere bai. Bi jardunaldi hauen inguruko balorazio bat egitekotan, usteet emankorra izan dela, oso interesantie, positibo, horako foruk eitie. Eta bi egun hauetan, idea desberdinek aitu ditugu ez. Asko entzuntzan atzo eta gaur Josu Txekan kere aipatu ez, aniztasune, ez desberdinek, gai hontan kontakizun edo relatu bat egitea, uste ez dula hori helburu izan behar, baizik eta kontun izan behar deula kontakizun desberdinek daudela, ez desberdinek ditugula, eta horietatik abiatuz bai behar deula aurrea. Idea bat hori izango nuke ez, aniztasune, elkarre respetau, elkarre entzun. Gero Jomirenak esan duela, Jomirean ere irakar izan zan gaina bere garaian, beraz posten ez, hemen topeide berriz. Giza eskubideen ingurun, eta uste printzipio hori oso garrantzitsu dela, aipaduna eta bat egiten detena ez, giza eskubideen zati ezintasune, guztiek ikertu berritugula. Eta nola ez, egile bila berdala, egile aztertu berdala, eta uste ere hortan, azken urtitan ez, Arantzadik nahi duen elkarran bidez, maila bat amintzet hori lortu dela. Eta gure aldetik, konpromisu berrezten dugu memori kolektibokin bat iten deula. Kontakizun jakin bat baino gehiago usteet behitu behar deula aniztasune, aurra behitu behar deula. Eta jardunaldi hauek erakutsi digutela ez, espazioik daudela, kontakizun ezberdinek mahai gainin jartzeko, elkarriak erabiltzeko. Eta gure aldetik ez, bai konpromisu berretzi olako foro edo bilerakin aurra segitzeko, eta espero dugu ez, urrengo urtien errepikatzea, eta baldin bada ez, pauso batzuk gehiago aurrea eman da. Eta nire aldetik eskerrak eman da nui.